udalbatza, ohiko udalbatz honen deialdia jasuaz gauden guztiak eri, bai zinegotzi, bai udal langile, bai beste eginkizunetan ditugun langile guztiei. Eta nola ez, hau jarraitzen ari diren herritarrak eri. Berez, arratsaldeko 6etan dugu astekoa gure ohiko bilkura eta 6 joak direnez, horretan hasi gara. Gaurko gai zerrenda berretsi egin behar dugu. Zenbait aldaketa bat dugu eta orduan egin behar duguna da berretsi aldaketa horiek. Eta hortik hasiko gara. Lehenengo gaia izango da 5G-ri buruzko mozioa bileraren lehenengo gai modura hartzea. Hemen dugulako gaia elkarteko ordezkari bat, gaia soberania y salud Hondarribia, eta mozio bat aurkeztu dutenez, lehenengo horixe landuko dugu. Eta gure gai zerrendan ditugun beste aldaketak honakoak dire. Etxebizitza eskubideari buruzko mozioa gai zerrendan sartzea proposatzen dugu, abotsa-anitzek sartutako mozioa. Eta PSE-ek TAO zerbitzuaz aurkeztutako mozioa ere bai. Bi mozio horiek sartzea eta honetaz gain, guk banatutako gai zerrendan bi gai erretiratu behar ditugu. Gure zerrendan 9. puntuan zen Amalur plaza izena jartzeko proposamena mai gainean utziko dugu, erretiratu ingo dugu, eta lanketa bat egingo da, eta espero dugu hurrengo herritarrak batzordea eta hurrengo udalbatzara ekartzea. Eta antzeko egoera du 11. puntua geneukan 11. puntua, abotsa-anitz udaltaldeak aurkezturiko mozioak sare konpontzaileak plaza berriaren izenaz. Hori ere, erretiratzea proposatu du abotsa-anitzek, eta orduan gure gaurko zerrendatik kendu ingo dugu. Orduan, berez, bozeramaleekin gai hau tratatua denez eta halaxe jakinen gainean dena gaudenez, hau batez onartuko dugula koan hasi ingo gara. Bai, udal idazkari Andrea? Ados? Bai, Marisa? Bai. Konforme, eskerrik asko. Orduan, lehenengo gai modura, 5G edatzeari buruzko luzapenaz gaia burujabetza eta osasuna Hondarribia elkarteak aurkeztu eta abotsa-anitz, PSE eta EH Bildu udaltaldek proposatutako mozioa. Moción presentada por la Asociación Gaia Soberanía y Salud Hondarribia sobre moratoria al despliegue del 5C propuesta por los grupos municipales abotsa-anitz, PSOE y EH Bildu. Entonces, en estos casos, como suele ser habitual, haremos, digamos, un receso en el pleno. El representante Pablo Rivero, el señor Pablo Rivero, que es representante de la asociación, nos hará una exposición de 5 minutos y tras esa exposición cada uno de los grupos hará su valoración, dará su punto de vista sobre esta propuesta de moción y pasaremos a la votación. Por lo tanto, señor Rivero, es suya la palabra y agradecidos por haber propuesto la moción. Eskerrik asko. Kaixo arratsaldeon denori, buenas tardes. Me llamo Pablo Rivero, ciudadano de Hondarribi y actúo en representación de la Asociación Gaia Soberanía y Salud Hondarribia Elkartea, en la que varias decenas de vecinos de Hondarribi nos hemos agrupado para plantear iniciativas en favor del bien común y en especial de la salud de nuestro municipio. Siempre a través de iniciativas alternativas que hagan llegar a los andorraguiarras otras informaciones que se desconocen y que no son trasladadas desde los organismos oficiales. Y es en este sentido en el que realizamos esta propuesta de moratoria. Exposición de motivos.
El Plan Nacional 5G y sus proyectos pilotos no han seguido el procedimiento establecido en la Ley 21/2013 de evaluación ambiental, así como dictaminó el Defensor del Pueblo Español en agosto del 2019. El Plan Nacional 5G ignora la resolución 1815 de la Asamblea Parlamentaria del Consejo de Europa, celebrada en el 2011, bajo el título Los peligros potenciales de los campos electromagnéticos y sus efectos en el medio ambiente. Las resoluciones adoptadas en esta Asamblea fueron ratificadas por el Estado español y recomendadas por el Parlamento Vasco y las Juntas Generales de Guipúzcoa. El Plan Nacional 5G ignora el principio de precaución, Ley General de Sanidad Española, y la norma básica de seguridad radiológica, principio ALARA, cuanto menos, mejor. Faltan estudios científicos específicos e independientes en relación a la afección sobre los seres vivos de la tecnología 5G. Miles de científicos de más de 200 países piden con urgencia que se paralice el despliegue. A nivel medioambiental, la tecnología basada en 5G supone un incremento de consumo energético muy por encima de las actuales tecnologías, un aumento de gases de consumo de efecto invernadero que sobrepasarán los límites biofísicos del planeta, un incremento del extractivismo minero de metales y un aumento exponencial de la basura electrónica debido a la obsolescencia tecnológica programada. La tecnología 5G como vía para el desarrollo de la industria agroganadera intensiva en su versión 4.0 pone fin al modelo de agricultura actual, con la exclusión de pequeños y medianos productores y un control del acceso a los datos por parte de grandes corporaciones que conlleva una pérdida absoluta de la soberanía alimentaria. En cuanto a la repercusión en la sociedad y estilo de vida, la implementación global de los servicios y tecnología 5G aumentará la brecha digital, social y de género, potenciando el hiperconsumismo tecnológico, fomentando comportamientos adictivos, aumentando el control de la población y la pérdida absoluta de privacidad. Finalmente, hay una ausencia absoluta de debate público respecto de las inversiones públicas millonarias para la implantación de esta tecnología que se viene desarrollando. Por todas estas razones son las que nos han llevado a elevar al Pleno Municipal la propuesta con los siguientes acuerdos que los voy a leer muy resumiditos. El Ayuntamiento de Hondarribia se manifiesta a favor de una moratoria al despliegue del 5G ante el insuficiente nivel de debate público y de estudios independientes sobre sus impactos potenciales en ámbitos como la salud, el ambiental y el climático. El Ayuntamiento de Hondarribia se adhiere a la resolución 1815 de la Asamblea Parlamentaria del Consejo de Europa. El Ayuntamiento de Hondarribia se compromete a elaborar una ordenanza reguladora de todas las instalaciones radioeléctricas pertenecientes a las redes de telecomunicaciones de su municipio, ajustándose a los límites de la resolución 1815 del Consejo de Europa, y se compromete a realizar mediciones independientes de las emisiones actuales y futuras en el municipio. Y el Ayuntamiento muestra su rechazo al anteproyecto de Ley General de Telecomunicaciones por entender que atenta contra la autonomía municipal y autonómica en el despliegue, control y seguimiento de las redes de telecomunicaciones. Y por último, el Ayuntamiento de Hondarribia se compromete a dar traslado de este acuerdo a los gobiernos central, autonómico, etcétera, etcétera. Estos son los puntos del acuerdo que presentamos para vuestra ratificación. Y ya para terminar mi presentación, quiero trasladaros dos cuestiones muy cortitas. La primera es agradeceros a todos los grupos políticos la atención que nos habéis prestado a la Asociación Gaia Soberanía y Salud Hondarribia Elkartea en las reuniones previas para la explicación y presentación de la propuesta de moratoria. Y la segunda es recordaros que no estamos hablando de cuestiones políticas ni económicas. Estamos hablando de salud, de aplicar un principio básico de actuación que es el principio de precaución. Ya que la industria de telecomunicaciones la tenemos tan lanzada a ver si puede poner un poco de freno a una carrera en la que saca mucha ventaja a los informes técnicos y científicos sobre los posibles efectos dañinos para la salud. Recordaros que no sirve de nada ser de izquierdas, de derechas, de centro, ser nacionalista vasco, español, ser rico, ser pobre. Y más en estos tiempos de pandemia oficial,
en el que se nos coartan muchas libertades en nombre de la salud, no vamos a aplicar una moratoria al 5G hasta que tengamos garantías de su inocuidad. Ahora les toca a ustedes votar. Piensen en su familia, amigos, entorno social y resto de ciudadanos de Hondarribia y ejerzan como seres humanos libres su voto. Eskerrik asko, mila esker. Mila esker zuri, Pablo. Muchas gracias por tu intervención y además por ajustarte a los tiempos. Ya sé que no es nada fácil. No, complicado. Y en este momento entonces lo que haremos será cada grupo político, bueno, pues mostrará su posición sobre la propuesta de moción que se hace y posteriormente pasaremos a la votación. Horrelakoetan ohi dugunez, beraz, handi tikikira, hasiko gora, eta orduan EAJaren izenean Maria Serranori emango diot hitza. Oso, eskerrik asko, Txomin. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nizkioke Pablo Riverari. Gracias, Pablo, como representante de la Asociación Gaia, Soberanía y Salud Hondarribia, por el trabajo realizado en relación a este tema y vuestro esfuerzo por compartirlo con todos los grupos del Ayuntamiento. Quiero adelantar también que nuestro grupo votará en contra de esta moción presentada. Pretendemos la necesidad de espacios para el debate público de los temas que preocupan a la ciudadanía, que generan interés. Y bueno, nuestro grupo, desde luego, no se va a oponer a generar esos espacios para el debate. Los motivos principales para argumentar nuestra postura contraria a esta moción se basan en la idea de que no nos parece oportuno a día de hoy y con el conocimiento técnico y científico del que disponemos oponernos a esta tecnología. De hecho, bueno, no hay informes o recomendaciones oficiales de la Organización Mundial de la Salud que alerten específicamente sobre el impacto negativo en nuestra salud de esta tecnología. Y en cambio, bueno, pues sí que existen los estudios que indican que la exposición cotidiana a los campos electromagnéticos de baja intensidad no parecen tener efectos sobre la salud. Entendemos que las nuevas tecnologías puedan suponer un motivo de preocupación para algunas personas, colectivos o asociaciones, y pensamos que con las nuevas tecnologías siempre hay que ser prudentes y promover todos los estudios posibles para minimizar y evitar los daños que pudieran causar en la salud. Pero también creemos que durante las últimas décadas la evolución tecnológica ha permitido avanzar en muchos campos con resultados positivos para la sociedad en general. En este contexto vemos la labor del Ayuntamiento enfocada en la prevención de los riesgos que puedan generar las nuevas tecnologías, como puede ser la adicción a los dispositivos móviles, por ejemplo, y en este campo pues nuestro trabajo lo vemos en fomentar un uso racional de los mismos y en esa línea llevamos trabajando varios años ya, por ejemplo, desde el Servicio de Prevención Comunitaria, sobre todo dirigiendo cursos o programas para fomentar un uso racional de los dispositivos móviles. Por estos motivos que acabo de comentar y como he adelantado al inicio, el voto de nuestro grupo será contrario a la moción presentada. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria. Bai, Agotxan hitzen aldetik. Bai, eskerrik asko, Txomin. Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon Pablo Rivero jaunari ere, Gaia Burujabetza eta Osasun Hondarribia elkartearen izenean hemen egoteagatik. Oso positiboki baloratzen dugu zuen presentzia udalbatza honetan. Herri eragile bezala uste dugulako ateak ireki behar ditugula udaletxekoak, herri eragileek dituzten kezkak horrelako debateetan mahai gainean jartzeko aukera izan dezaten. Eskerrak eman nahi dizkizuegu ere, udalbatza honen aurretik, bai Agotxanitz udaltaldearekin, zein jakin badakigu beste udaltaldeekin ere elkartzeko eta informazioa helarazteko egin duzuten saiakera eta esfortzuagatik, ez da erraza, jakitu naiz, baina eduki ditugu ateak zabalik, bai norabide ezberdinetan, gure aldetik eta zuen aldetik ere, eta eskertzekoa da. Aitortu beharra daukat ezjakintasuna, gai honen inguruko ezjakintasuna. Dokumentazio ugari helarazi diguzue, baina ez naiz aditua eta uste dugu gure taldetik debateak ahalduntzen gaituela gizarte bezala eta debate horren beharraz kontziente gera eta
ni jakitun ez naizen bezala, uste dut herritarren gehiengoa ere, ez dela jabetzen nolabait teknologia berriek dituzten eraginekin. Eta berriek azpimarratzen dut, izan ere aldaketa eragiten dutelako eta aldaketa horien aurrean gu ez gera kontrako. Eta ez gera kontrako onurak ekartzen dituzten heinean. Baina zuekin izan ditugun elkarrizketetan argi geratu dena da osasuna. Pertsonak individualki eta gizartea kolektiboki jasan ahal dezakeen osasunaren galera. Nolabait, eta hori da edozein garapenaren aurrean ardatzaren erdian jarri behar dugun gaia. Ezin dugu aurrera egin osasunaren kaltetan. Lehenengo bizi beharra daukagu, oso ongi azaldu duen bezala Pablok, ditugun ideiak ditugularik bizitza da ezinbestean aurrera egiteko beharrezkoa daukaguna, eta badirudi berrikuntza honetan osasuna arriskuan egon daiteken zutabe bat dela. Horregatik, eta bat egiten dugu, aipatzen denean, moratoria edo luzapena eskatzen denean. Gaia burujabetza eta osasuna Hondarribia elkarteak behin eta berriro mahai gainean jarri digu luzapena, ikertzea, aztertzea, debatitzea, ahalduntzea azken finean. Eta gu horren aldeko gara. Uste dugu bultzatu egin behar dela, bai erakundeetatik eta bai herri eragileetatik ere debatea. Eta jakintasunaren barruan erabakiak hartzea. Horregatik, aipatzen dut, gu atzeratzearen edo luzatzearen aldekoak garela. Debatitzekoak, informazioa lortzekoak, eta aldeko bozka emango digu. Horretaz aparte, Pablok aipatu ditu erakunde publikoen ebazpenak. Eta hori ere garrantzizkotzat jotzen dugu. Aipatu ditu Europar Batasunekoak, Espainiar Estatukoak, Erkidego Autonomokoak, izan dituztela zenbait ebazpen luzapen honen ikuspegitik. Gu gogora ekarri nahi dugu adibidez, Hendaiako udalak ere hildo honetan luzapenaren aldeko apustua egin duela, eta gustatuko litzaiguke eskualdeko ikuspegi batetik Hondarribik ere luzapenaren aldeko autua egin zezan. Baita Irun herriari ere eskatuko genioke gure aldetik, hausnarketa berean oinarritzeko eta jakintasunaren gainean urratsak emateko. Ez osasunaren kaltetan, ez progresioa edo etorkizun hobeago baten kaltetan, baizik guztion hobetan edo hobe beharrez, hausnarketa, jakintasunez erabakiak hartu eta aurrera egin dezagun, baino osasuna kaltetu gabe. Horregatik, aipatu dudan bezala, Ahotsa Anitz Udal taldearen bozka aldekoa izango da. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Bai, orain Partido Socialista. Vale. Josu. Bai. Hobeto ulertzeko. Bueno, en primer lugar, agradecer a Pablo la presencia y de alguna forma el que nos haya podido a través de este documento introducir un debate interesante que empieza para nosotros, no es un tema que empieza aquí, sino que es un tema que ya viene, pero en todo caso va a favorecer a que en el mismo ayuntamiento y en los sitios donde nosotros de alguna forma podamos ejercer, podamos de alguna forma poner un poco el contrasentido e intentar, pues sobre todo, analizar un poco las consecuencias que tiene y las situaciones que está. Es decir, que yo creo que nos permite un debate interesante, sobre todo para la ciudad, una ciudad que de alguna forma pues tenemos pues, nuestros problemas con el tema de la comunicación
pero que en todo caso pues, requiere pues, un debate y sobre todo la parte organizativa. En cuanto al tema del documento, hay algunos aspectos que a nosotros nos parecen interesantes, pero bueno, en conjunto, en la globalidad, nosotros entendemos que si bien hay unas cosas que son aceptables y nos parece bien, globalmente no lo vamos a aceptar. Simplemente, bueno, se ha centrado solamente el tema de la salud y yo os voy a leer un comunicado, un escrito un poco del tema de la salud, lo que supone 5G y salud. Yo creo que es un tema contrasentido, pero que bueno, que os lo voy a leer y de alguna forma, para que de alguna forma podamos un poco levantar en acta y aparecer en acta y bueno, y que sea un elemento más de debate a futuro en esta cuestión y un poco en ese sentido. El Ministerio de Asuntos Económicos y Transformación Digital informa de que España se encuentra trabajando para dar continuidad al Plan Nacional 5G 2018-2020, en línea con la Unión Europea y el Plan Acción 5G para Europa, adoptando en abril de 2016 que establece una hoja de ruta común para alcanzar un despliegue homogéneo en la Unión. Por otra parte, el impulso de este despliegue se está realizando teniendo muy presente la normativa española, que establece las medidas de protección sanitarias frente a las emisiones radioeléctricas, incluyendo las relativas a la tecnología 5G. Dicha normativa incluye el reglamento sobre el uso del dominio público radioeléctrico aprobado por el Decreto Ley del 123/2017 del 24 de febrero, que establece el procedimiento de control e inspección de los niveles únicos de emisión radioeléctrica tolerable y que no supongan un peligro para la salud pública, así como el reglamento que establece las condiciones de protección del dominio público radioeléctrico, restricciones a las emisiones radioeléctricas y medidas de protección. Este último recoge los criterios de la Unión Europea que establece en la recomendación 1999-519 del 12 de julio del 99 relativa a la exposición del público en general a campos electromagnéticos. Sus directrices se basan a su vez en las indicaciones científicas establecidas por la Comisión Internacional sobre la Protección contra la Radiación no ionizante, Internacional Comisión, derivadas de los estudios de la exposición a campos electromagnéticos y que cuentan con el respaldo de la Organización Mundial de la Salud, OMS, máxima institución internacional que garantiza la salud. Realiza informes periódicos con el fin de revisar los niveles de referencia seguros para las exposiciones a campos electromagnéticos, que incluye, entre otras, las tecnologías 5G, el Wi-Fi y el Bluetooth. El último informe ha sido publicado en marzo del 2020 y establece que a la vista de los estudios científicos hasta la fecha, hoy hay motivos para cambiar y mantener los mismos niveles de referencia recogidos en la normativa vigente en España. Esa es un poco la base que de alguna forma entendemos. Podemos entender que hay otras cuestiones, ciertos miedos, pero bueno, esta es la cuestión. Y que a veces, ante esto es verdad, yo creo que hay que debatirlos, hay que estudiarlos, no hay que dejar que, es decir, la salud es lo importante, pero bueno, este es un poco el informe que de alguna forma quiero traer aquí, sobre todo para el debate futuro, porque sobre estas cuestiones, y nosotros desde luego en nuestro grupo está claro que donde esté la salud se le quite lo demás, pero bueno, también vamos a ser fieles defensores de la cuestión. Yo creo que esta es la cuestión, por lo cual, en todo caso, ante esta resolución que plantea por parte de Gaia, vamos a votar en contra. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Josu. EH Bilduren izenean, Xabier. Bai, arratsaldeon, Pablo. Osasuna eta askatasuna. Posten gaitu, batez ere herritarrek eskatzen direlako eta guk bai alderdi sozialista, bai Ahotsa-Anitzek eta gurekin batera, EH Bildurekin batera, ekarri dugu zure proposamena eztabaidatzeko. Aurkeztutako mozioan 5 puntu horietatik guk aurrerantzean eta konpromiso bat adierazi nahi dizut hasteko, proposatzen den 3. puntuan udal ordenantza egitea radioelektriko, por cierto, teknologia horiekin ari gara eta sentitzen dut sufritu behar dugun eta sufritu behar duzun zera radioelektriko horiek, espero dut kalte handirik ez egitea kasu honetan. Mundu horretan bizi gara. Esaten nuen 5 puntu horietatik guk zalantza dauzkagu lehenengo
lehenengo puntuarekin moratoria dena eta gero gobernuarekin ernator batzuk esan duzunarekin zure interbentzioan amaieran hemen osasun kontua dela, ez hau kontu batez ere politikoa da. Eta guk horrela interpretatu egiten dugu. Orduan, konpromiso hori adierazita eta mesedez hori eskatzen ez amore emateko, jarraitzeko eskatzen, guk defendatuko dugu eta oso arriskutsua iruditzen zaigu orain bozketa honen bitartez, 5 puntuak batera bozkatuko dira eta bertan behera geratuko dira. Hala ere, guk horietako batzuk gure egingo ditugu aurrerantzean eta saiatuko gara aurrera bideratzen. Gure jarrera, oraingo honetan, zalantzak hoiezegatik izango da abstentzioen alde. Baina, eta honekin amaitu egiten dut, eskerrak ematearekin batera, eskatu ere jarraitzen arautzea eta udal ordenantza hori iruditzen zait zuk erakutsi duzun jakituria eta ibilbidea pertsona egokia izan zaitezkela udal ordenantza hori egiten laguntzeko. Eta hurrengo legealdian EH Bildu gobernatzen duenean, zure laguntza eskatuko dizugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Orduan, udal talde bakoitzak bere posizioa agertu duenez, udal idazkariari adieraziko diot, behintzat ondo interpretatu badut eta bestela kargu hartuko didazue eta zuzenduko dugu, bozketarako ze posizio ditugun. Beraz, aldeko iritzia, proposamenaren aldeko iritzia emandu abotsan hitzek, kontrako iritzia eman dute EAJ-PNVek eta PSEek, eta abstentzioa EH Bilduk. Marisa, ados? Beraz, gehiengoz ez da onartu mozioa. Ados, Marisa? Bai. Bai. Puesto que ante otras cuestiones también, o esta misma cuestión, pues tenemos las puertas del ayuntamiento abiertas. Eskerrik asko. Venga, a vosotros lo mismo. Eskerrik asko. Gero arte. Gracias. Jo. Mi esker. Agur. Beraz, lehenengo puntua egin dugu, eta orain bigarren puntu modura, idazkaritzatik dakargun 2008ko urriaren 29ko, azaroaren 5ko eta abenduaren 3ko bilkuretako aktak irakurri eta onartzea bidezkoa bada. Aipatu dugun bezala, oharrik ez dugu jaso, zuzenketarik ez dugu jaso, egia da, justu udalbatza hasi aurretik, bai jaso dugula idazkaritzatik ohartxo bat, aktaren batian hori agertzen direlako zenbait kontu, baina hori zuzentzeko proposamenarekin, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, hau batez onartuko ditugu 3 akta horiek. Marisa, ados? Bai. Ondo, eskerrik asko. Hurrengo gaia, 8-7-2021 zenbakiko alkate delegazio dekretoren berri ematea da. Eta dekretu horren berri eman behar dugu, hain zuzen ere, alkate dekretu horren bidez, tokiko gobernu batzordeari zenbait akordio hartzeko eskumena utziko zaizkio, esku ordetuko zaizkio, zehatzago izateko. Berez, planamendu orokorra garatzeko, planamendu tresnak onartzeko eskumena, baita hoien kontra ezartzen diren berraztertze errekurtsoen ebazpenak ematiare barne, nion beti ere
osoko bilkurari berariaz ez dagozkion planamendu tresnak. Hori da lehenengo uste hori, eskuordetze hori, eta bigarrena, hirigintza kudeaketaren eta hiritartze proiektuen tresnak onartzea eta baita hoien aurka aurkezten diren berraztertze rekurtsoen ebazpenak ematea barne. Orduan, alkatetza dekretu hori horrela sinatu nuen, eta hori hemendik aurrera horrela egitea proposatzen dugu, iruditzen zaigulako tokiko gobernu batzarrak hobeto jasoko duela, hain zuzen ere hor gai hoiekin zer ikusia duten erabakiak, eta eraberian jakina denez beste udal talde guztiek izango dute aukera bileren aurretik, aldez aurretik egingo diren onarpen horiek eta ezagutzeko aukera, berez alaxe aldez aurretik dokumentazio guztia eskaintzen delako, eta gero hartzen diren erabakiak ere horrelaxe izango direlako. Horren berri ematia da, eta horrela eman dut berri. Ez dakit galderarik baute dagoen, edo interbentziorik honen inguruan. Igor? Bai, eskerrik asko. Gure aldetik, bai, esan bakarrik, iruditzen zaigula arrazoitu beharrekoa dela eskuordetze hau, zergaitik ematen den, zein duen helburu, eta informazio hori ez udalkideoi bakarrik, herritarroi ere eman bertzaion informazioa da, hirigintza gaiez ari gera, azken urteetan gai korapilatsua izan dugu, eta iruditzen zaigu azalpenak eman behar direla zergaitik egiten den eskuordetze hau. Ahotsan hitzen ikuspegitik, esan beharra daukagu, urteak daramatzagula adieraziz gobernu batzorde horretan hitz egiten dena jakiteko eskubidea eduki beharko genukela eta bertan presentzia entzule bezala izatea eskertuko genukela. Egia da, hasiera batean ez genuela ez gai zerrendarik, ez da aktarik jasotzen eta udal gobernuak bide hori behintzat ahalbidetu dula, informazioa jasotzen dugula orain, behin gauzak gertatzen direnean, baina bertako debatea da aberasten gaituena. Irekitasuna, parte hartzea, informazioa partekatzea, guzti horiek dira finean eskatzen ari garena eta berriro ere aipatuko dugu gobernu batzorde horretan sikiera entzule gisa egotea interesgarria litzatekela jakiteko gaien nondik norakoaz gain zergaitiak eta ulertzea pixka bat zein den eramaten den norabidearen justifikazioa. Mila esker. Bai, beste interbentziorik? Bai. Bai, Josu? Bai, nik oso moix notxean. A ber, nik usten dut, gobiernoak, alkateak eta gobernuak dauka bere eskubidea, dekreto sinatzeko eta dekretoen bidez, plan generalen inguruan, bere informazioa izatea eta ditxo, eskatzea, laguntza balin bada, edo bentsat informazio jaso eta erantzun izateko. Pero simplemente decir que, yo esto es un tema que ya lo planteé en la Junta de Portavoces, porque, lo que de alguna forma lo que ocurre es que el alcalde da atribuciones a la Junta de Gobierno para que de alguna forma se analicen todas las cuestiones que el plan general en un inicio se vayan a plantear. No estaría de más que ya que estamos en una situación, sobre el tema del plan general, que me refiero en este caso a la oposición, los portavoces, o quien de alguna forma la oposición así lo establezca,
Sobre todo, digo, yo no sé si en todas las comisiones, pero en aquellos sitios donde exista el orden del día en el cual se planteara el tema del plan general, por lo menos, de alguna forma estuviera presente alguien de lo que es de la oposición. Yo simplemente es un poco la propuesta que hago y ahí lo dejo, sin más. Barkatu, Xabier, bai. Ez, bakarrik esatea, behin alkateari galdetu nion, ia apo berria egiteko xedea zein zen. Kontutan hartuz legealdi planarik ez dugula ezagutzen, ia ze presakuk ulertuko genuke honelako dekretu bat egitea, planteamento izango balitz, ahalik eta azkarren egitea eta ere eginkortasunaren izenean agian ulertuko genuke dekretua. Baina xederik izan gabe eta helburu jakinik izan gabe eta irizpide argirik izan gabe, ez zaigu iruditzen eskumenak esku ordetzea, ezta. Gure iritzia hori da besterik gabe. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, nik uste dut azalpen bat, bai eman behar dudala, zalantzarik gabe legea jasotzen duen eskumena da, eta zuek ere dena jakina gainean zaudeten, normalian planamenduarekin hartzen diren erabaki importante guztietan korporazioak hartzen duela parte, udalbatzak hartzen duela parte, eta apo aipatu denez, denok ezagutzen dugu hori, edo ezagutu beharko genuke, eta ez zalantza sortu horren inguruan. Bigarren, apoaren tramitazioak dituen zenbait organotako parte hartzeak finkatuta daude. Aholku batzorde modura, planeamendu aholku batzordera, eramango diren gaiak, batzorde horretara eramango dire, eta berri emango da. Herritarren parte hartze programa martxan jarri denean, martxan jartzen da, eta denok badugu aukera hori. Justu honek, adierazi nahi lukena da, alkate dekretu bidez hartu daitezkeen hainbat erabaki, eta hartu direnak, eta zenbaitetan hartuko direnak, zenbait gaitan, tokiko gobernu batzarrera eramango direla. Eta tokiko gobernu batzarrera eramateak badu gardentasunarekin zerikusia. Badu, bilera egin aurretik, udalkide guztio jasotzen dugu hoien inguruko informazioa. Ondo, gure lanak ondo betetzen balen baitugu, eta uste dut horrela dela. Orduan, beste hainbat udaletxetan egiten den bezala planteatzen dugu hori, eta justu esaten dut, ez da bestelakoetarako. Eta gero, plan orokorraren bidea bat da, hau ez da plan orokorrari buruzko lanketa bakarrik. Eta oroitarazi nahiko nuke beste gauza bat. Udalerri batzordera eramaten dira askotan alkate dekretu bidez onartu daitezkeen gaiak eta informazio batzorde diren neurrian aurkeztu egiten dira eta debate izaten da. Hori ere kontuan hartu dezagun. Eta nik uste dut hori hala dela ez dugu lehenagotik egin. Eta iruditzen zaigu egin egin behar dugula. Eta horregatikan, eman dugu horren berri, iruditzen zaigulako, funtzionamendu gardenerako lagungarri izango dela. Eta, indiren beste proposamenak, aztertuko ditugu. Ondo iruditzen baldin bazaizue, pasako gera hurrengo gaira, eta hurrengo gaia ere bada berri ematea, eta da 2008ko aurrekontuaren likidazio dekretoren berri ematea. Eta kasu honetan, hitza emango diot Joan Mariri, Txizuni emango diot hitza, likidazio dekreto horren berri eman dezan, eta gero udaltaldek izango dute haien ikuspuntua agertzeko aukera. Gogoratu, 2 puntu hauetan berri ematea denez ez dugula bozketarik. Bai? Bai, eskerrik asko Txomin. Aipatu bezala, 2008ko aurrekontuaren likidazio dekretuari berri ematea da, eta dekretua 8/2021ko dekretua da, eta alkateak ebazten duna da 2008ko udaleko aurrekontuaren likidazio onartzea,
lehenik eta bigarrenik udalbatzari dekretu honen berri ematea gaurko bileran. Laburtuz, hor daude zifrak hor agertzen dira, eta ikusten dezute, bat, Altxortegi sakin likidoak abendu bukaieran noski, abenduak 2008ko abenduak 31an, 57.200.000 eurokoa direla, kobratu gabeko saldoak zor digutena 4.076.000 eurokoa, ordaindu gabeko saldoak abenduan 31an 2.500.000koak, gehienak ja ordainduta daude fakturak iristen diren neurrian, Altxortegi gerakin gordina hau da 58 milioi, saldo kobragaitzak zailak izango direla kobratzeko 2.278.000 euro, finantzaketa lotua duten gastuetarako Altxortegi gerakina, hau ja da zehazki kopuru ja gordeta zenbait gastuetarako, 904.000 euro, gastu orokorretako Altxortegi gerakina 555.585.000 eurokoa, eta aurrekontuaren emaitza hau da, sarrerak eta gastuak eta egindako doiketa kontutan edukita 3.900.000 eurokoa da. Orduan, doiketak Altxortegi gerakinean bidez finantzatutako obligazioengatik, hau da Altxortegiakin ordaindutako zenbait kopuru 2.982.000 euro, doiketa finantzaketa lotua duten gastuen desbiderapenengatik minus 784.000 euro, eta aurrekontu emaitza 5.600.000 eurokoa da. Ikuste dut datuak hor daudela, bestetan bezala dekretuen berri ematia da, eta bozeramaile bileran aipatu bezala, bakoitzak berri ematen da, azalpena emandan nundik norakoa, hau dire udal etxeko 2008ko ekitalditako kopuruak, eta orduan bakoitzan interbentzioa. Bai, Igor? Bai, berri eman da. Berri eman da, eta ez da berri ona. Gogoratu beharra daukagu, 2020 urtean, pandemia batek jo gaituela, oraindik ere pandemia garaian gaudela, eta aurten berriro ere Altxortegian 4 milioi euroko igoera izan dugula. Ez da berri ona. Guztira, ia 59 milioi euro daude Altxortegi gerakin gordin bezala, eta horrek esan nahi du, herritar bakoitzeko 3.500 euroko zorra daukala Hondarribiko udalak. Txomin alkate denetik, 21 milioi eurokoa izan da igoera. Bataz bere hartzen badugu urte hauetako ekintzan, 3 milioi euro terdi urteroko soberakina, edo Altxortegiaren igoera hobeta esan da. Eta horrela ezin da. Urtetik urtera egiten dugu irakurketa berdina botxan hitzetik, eta urten ere berdina egitera behartua gaude, baino gainera oroituta bizi izan dugun egoera lazgarri hau. Azken finean, zer esan nahi honek? Ematen diren zerbitzuak, baina zerga gehiago ordaintzen dituztela herritarrek. Eta gogoratu nahi dut, ahotsan hitzek proposamena egin zuela. Ez bagera gai zerbitzuak eskaintzeko, zerga jaitsi beharko ditugula. Baina PNV-ek ez du nahi izan. Horrelakoa da, Altxortegi gerakinaren kurba. Kronoigoera badirudi. Gogoratu Euskal Herriko itzulia izan dugula duela aste gutxi, eta agian datorren urterako proposamena egin dezakegu. Itzuli dadila Euskal Herriko itzulia kronoigoera baten bitartez, eta irudikatuko dugu Altxortegiaren igoera. Lehen esan dudan bezala, bereziki mingarria da emaitza hau pandemia baten
erdian ematea. Irakurtzea dirulaguntzak Gipuzkoako herrien artean txikienetakoa dela, eman ditugun dirulaguntzak. Hau da, herritarrei laguntza ematerakoan dirulaguntza txikienetakoa eman dugula Gipuzkoako herriekin alderatuz. Inbertsioi dagokienean, 15%tik bera izatea inbertsiotan 2020 urtean. Eta udal zerbitzuak minimoetan. Gogoratu besterik ez, ateak itxita ditugula, hainbat eta hainbat eraikin publikoetan, eta horri erantzun bat eman behar zaiola. Herritarrek azken finean ez dituztelako jasotzen, jaso beharreko eskaintzak. Hori da, ahotsan hitzetik egiten dugun irakurketa, eta ekitaldi honetan ez da dira errepikatu, naiz eta 5 hilabete pasa diren, eta oraindik ez dugun bidea, ez gauden bide zuzenean. Espero dugu, geratzen diren 7 hilabeteetan edo 8 hilabeteetan urratsak emateko gaitasuna izatea. Mila esker. Bai, eskerrik asko. Noemi. Sí, buenas. Nosotros vamos a ir un poquito en la misma línea. Pensamos que en algún momento va a haber que hacer autocrítica sobre estos excedentes de tesorería, porque una vez que se cumple con lo que exige la ley, con las condiciones de liquidez y de seguridad, hay que reflexionar en cuáles son los orígenes y las causas de estos excedentes. Y bien sabemos que en el caso de Hondarribia, uno de los motivos es el elevado porcentaje del presupuesto municipal que se queda sin ejecutar al acabar el año. Tenemos que reflexionar sobre la necesidad de ajustar las entradas y las salidas de dinero a las arcas municipales con la idea de reducir esos excedentes de tesorería, porque si no, no sabemos muy bien hasta cuándo va a ir aumentando y aumentando la bolsa. Igual hay que buscar cómo hacer para ingresar menos y bueno, pues igual, por ejemplo, hay que rebajar determinadas tasas municipales y con ello contribuir a tener una política más redistributiva. O también podemos hacer otra cosa, que sea ser más ambiciosos en los proyectos y en las inversiones a la hora de abordar las necesidades de los ciudadanos de Hondarribia e invertir más todavía en vivienda, comprando además sueldo público, invertir más en movilidad y invertir mucho más en atención a las personas. Gracias, Noemi. Eskerrik asko. Bai, Xavier. Bai, guk adieraztea ere kudeak eta eredu honekin ez gatozela bat, lotxa ematen digo, egoera honetan izan da. Gure planteamendua izango litzateken, Noemik esan du, Igorrek ere esan du hainbat ideia, baina batez ere Noemik aipatu izan du, ausardia handiago, eta gaztuen exekuzio maila altuagoa. Baina altxortegi horrekin guri lotxa ematen digu. Batez ere ikusterakoan ze premia dauzkagun, baina udalaren kudeaketaren ikuspegitik iruditzen zaigu eztabaidatu beharko genukela eta irizpideak aldatu. Bestela onartzen du kontua direla eta osasuntsu dagoela Hondarribia erakunde publiko moduan, baina Hondarribiko hiria kinkan dagoela. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Orduan, likidazio dekretu honen berri eman dugu eta hurrengo puntua jasoko dugu. Eta hurrengo puntua da, 2021 zenbakiko kreditu gehigarrien aldaketa onartzeko proposamena. Hain zuzen ere, urtearen likidazioa egiten den momentuan, aipatu berria dugun altxortegi gerakina erabil daiteke gure aurrekontuetan sartzeko eta eranzteko hala ikusten baldin bada. Ikusita gai honek baditula hainbat alderdi eta hainbat ertz eta hainbat ezaugarri, bozeramaile batzordean erabaki genuen prozedura
bat finkatzea bereziki aurtengoan telematikoki ari garenez, nolabaiteko arintasuna lortzen dugun gure parte hartzeetan, eta orduan finkatutako prozeduraren arabera, egingo dugun lehenengo gauza izango da Ogasun Batzordean diktaminatutako irizpena aurkeztea, gero udaltaldeen balorazioa handitik txikira irizpen horri buruz, irizpena bera bozkatzea, eta irizpenetik kanpo gelditu diren udaltaldek aurkeztutako beste proposamenak taldeek hala kontsideratzen baldin badute azaltzeko aukera, eta hor izango litzateke lehenengo Abotsanitz, gero PSE eta zentzu horretan, horiek aurkeztuta, horiei buruzko bozketa. Ez dakit argi izan dudan, saiatu naiz, baina ez dakit lortu dudan. Orduan, alde horretatik, badugu Ogasun Batzordean egin den diktamena, eta egiten den proposamen hori azaltzea eskatuko diot Juan Mari Altunari. Bai, eskerrik asko Txomin. Gai honekin denbora daramagu, bai bakoitza gure aldetik eta talde guziak ere bai zenbait bilera egin ditugu, baita bozeramaile bileran eta baita batzordean ere bai, eta orduan argi dagonez kontutan izan alde batetikan udalak aurten esfuertzo indula urteko aurrekontua ile 10% igoera eduki dula egoera sail honetan, pandemia egoera honetan, eta 25 milioi euroko aurrekontuari proposatzen zaiona da kreditu aldaketa 2021eko lehenengo kreditu aldaketan 12 milioi euroko proposamena da ekartzen dena udalbatzara diktaminatuta Ogasun Batzordetikan, eta orduan aipatu den bezala bai kopuruak zerrenda denak hor dituzue, aipatuko ditut labur-labur, baina bai aipatu alde batetikan pandemia egoera honetan denak herritarren asmoak eta guriak ere hankaz gora bota ditun pandemia honek, asmoa izan dugu aurrekontuak orekatuenak aurrera ateratzea, eta 4 ardatz eduki ditugu aurrekontuak, eta kasu honetan kreditu gehigarri hau 12 milioi haue bozketara proposatzen ditugunean. Alde batetik bai pertsonak eta familiak, baita ere jarduera ekonomikoak suspertzea, eta zerbitzuak ere bai zerbitzuak eta bai udala eta udalerria ere bai. Orduan, alde batetik argi dugu herritarrak ardatz ditugula, eta kasu honetan aurkeztutako gastu hauek kontutan eduki behar ditugu, alde batetik 4 atal estrategiko hauek aipatu ditudan bezala, gastu sozialetako 2 milioi 100.000 pasatako euroak proposatzen direna, ekonomia suspertzeko 600.000 euro, eta udalerria atalean 8 milioi terdi, eta udala aldatze estrategikorako 750.000 euro. Hor ikusten dire, zenbait partida ikusten dire nundikan gelditu ziren milioi 200.000 gorako aurrekontua orekatzeko orduan partida desberdinetan sartu gabe, eta hori da gehitu duguna alde batetik departamento desberdinen gastu orokorra egokitzeko urte bukaierarako partidetan diru egokitzia, eta gero baita ere bai udalari dazkaritzan, zerbitzu teknikotan ere bai, gizarte zerbitzutan ere bai igoera badago, eta kontutan esan aipatu bezala diru laguntzatan ere bai partida igo indugula, eta zerbitzutan esan den bezala udalerria eta horretan 8 milioi terdi proiektu bat nagusia da, aspalditik landuta proiektua esleituta dago, oraintxe bukatuko da, eta konkurtsora lehen ateratzeko asmotan gaude onartzen denean, inbertsioak bide publikotan, eta hau da
6.700.000 euroko aurrekontu bat, baita ere zenbait partida badaude beste kaleko komunak 540.000 eurokoa, eta badaude beste zenbait konponketa eta inbertsioak, baita ere zainduan 620.000 euroko inbertsioak, eta hezkuntzan ere bai 130.000 euroko inbertsioak, nekazaritzan hau da azpiegiturak ere bai mendiko bidetan egiten diren zenbait inbertsio 178.000 eurokoa, eta baita diru laguntza bai kulturarloan eta kiroletan ere bai. Kontutan izan, alde batetikan, aipatu den bezala 12 milioi euro ekartzen direla gaur bosketara, eta argi dago gure planteamentua zein den. Alde batetikan argi gelditzen da pertsonak eta familiak, jarduera ekonomikoak suspertzea, eta baita ere zerbitzuak, berdintan mugikortasuna, kultura, kirolak, udal eraikinak, egin behar diren lan guztiak. Eta zentzu hortan bai eskertu nahi nuke egin den esfortzua, eta bai ere gure aldetikan iruditzen zait departamentu guztiei zorionak eman egindako lanangatik, egindako azterketangatik, ez da erresa 25 milioi euroko aurrekontu bat dugunean lehenengo kreditu aldaketan beste 12 milioi euro jartzea, jakinda aukera dagoela aurrerago zenbait proiektu gehiago jartzea gelditu geren bezala, eta zentzu hontan bai eskerrak eman duten bezala udal langilegoari, bai ere bai oposizioari zenbait bilera egin ditugu, eta bere jarrera eta proposamen hortan argi dagolako saiatu gerela, adostasun minimo batera iristea, eta niri iruditzen zait hori dela bidea, eta denen artean onartutako edo gutxinez lortzen badugu adostasun minimo batzuekin aurrera ematea, onartuko dugu aurrekontu hau, eta erronka izango da aurrekontu hau lehen aipatu dezuten bezala ere bai, aurrera ateratzea eta urte bukaierakotz proiektu gehienak gauzatuak izatea. Eskerrik asko. Bai, mila esker, orain taldeen parte hartzea. Bai, Igor, edo... Bai, eskerrik asko. Esan beharra daukat batzutan entzuten dudanean txizun, nire otatik ateratako hitzak batzuk badiru ditela. Esaten dugunean herritarrak ardatz eta jardun ekonomikoa ere badela pandemia garai honetatik, uste dut direla abotsanitzetik nire ahoz botanituen ardatz berdinak mahai gainean jartzen direla, eta, nola esango dut, kontra nagonik. Bai aipatu beharra daukat, gaur ekartzen direla 12 milioi euroko igoera bat, 25 milioi euroko aurrekontu onartutako baten gainean. Eta nekez irudikatu dezakegu gaur Hondarribiko udalak aurrekontu hori gauzatzeko ahalmena izatea. Aurreko puntuak erakutsi digun bezala. Eta hori da aurreikuspen hauen arazorik handiena. Ez dela sinisgarria. Udal taldeok ez dugu sinisten eta herritarrok ere ez dugu sinisten. Hau gertatzen dena da pixka bat, loteria bezala, ezta? Ia tokatzen zaidan, nire aburutzea. Hala eta guztiz ere, gaurko egunean, azpimarra jarri nahi dugu elkarrizketan. Ahotsanitzetik hainbestetan aipatu dugun elkarrizketaren beharran eta elkartrukatzearen beharran. Negoziaketan, azken finean. Eta espaldi luzean ez bezala, negoziatu dugu. Eta esker honeko gara. Jakin izan dugulako, hasieran abiatutako puntu batzuetatik mugitzen. Guztiok iruditzen zaigu. Eta hori gauza ona dela pentsatzen dugu,
herriaren ikuspegi batetik. Lehen esan dudan bezala, sinesgarritasun falta dugu oraindik. Gauzatze maila oso apala delako. Eta hori da gaur egun Hondarribian daukagun arazorik handiena. Aurrekontuen gauzatze maila apala. Eta horri erantzuteko Abotxanitzek proposamen bat egin dio udal gobernu taldeari, eduki ditugun negoziaketa hauetan. Aurrekontuaren gauzatze mailaren jarraipen egingo duen batzorde bat osatu beharra daukagula, pentsatzen dugu. Hori izan bai daiteke nolabait akuilu lanak burutuko dituen erraminta. Ez duzuten nahi izan oraingoan, baina gu ziur gaude hori etorriko dela. Ez dugu imaginatzen horrelako batzorde edo beste mahai bat gabe, gauzatze maila handiagoa izango duen ekinbiderik izango denik Hondarribiko udalean. Eta jarraituko dugu gai honekin, legealdi honetako behintzat geratzen zaizkigun urteetan ere. Egin diren proposamen guztiak aztertu ditugu. Mahai baten bueltan eztabaidatu ditugu. Eta ezinbestekoak diren proposamenak badaude. Asko esango nuke jasotzen direla aurrekontuen debatean izan genuen eztabaidan EAJak eginiko proposamena eta guk osoko emendakina aurkeztu genuen, pentsatzen genuelako ekarpena egiteko aukera bat zegoela eta gauzak zehazteko bat zeudela. Horietako asko jasotzen dira. Oraingo proposamen honetan, ezinbestekoak direlako. Badaude partekatzen ditugun proposamenak. Eta baita ere esan beharra daukat, badaudela gustoko ez ditugun beste batzuk ere. Hala nola, kirol taldeei, kiroldegiaren erabileragatik egiten zaien diru laguntza hori berria delako, ematen etzena eta ez dugu gustoko sistema hori. Ikusten dugu interesgarria dela, adibidez, komun publikoena. Zenbat urte, Abotxanitzetik komun publikoak eskatuz, aurrekontuetan proposamena jarriz, gaur arte ez dugu ikusi gauzatzen. Baina gobernu taldetik ekartzen den proposamenean, 7 komun jartzeko proposamena egiten da eta begi honez ikusi besterik ez daukagu. Akuilu lana egingo dugu noski eta espero dugu 2021 urte honetan jartzeko parada izatea. Izan ere, tabernak itxiak eduki ditugun garai bat pasatu dugu eta ikusi dugu zailtasun dauden ere alde horretatik. Ekartzen da beste proposamen bat guk ere mahai gainean izan duguna aldiren batean, elkartasuna elkarteko estalpea begi honez ikusten dugu. Baina urte luze daramatza gai honek mahai gainean eta ez da gauzatu ere. Nola ez, Hondarribiko musika eskolari diru laguntza handitzea ere badator proposamen honetan. Gu badakizue diru laguntza handitzea baino badaukagula lanketa bat ez duguna amaitu eta lanketa horri jorratu behar duguna. Baina bide eman behar dugu etorkizuneko musika eskola eredu berria finkatzen dugun artean. Espero duguna da finkatzeko urratxo horiek hasi ginen bezala eta horretan Xaierri Sasiri eskertu beharra diot egindako lanketa gai horren inguruan ez dezagun hemen eten, edo eten da daukagu. Pentsatzen dut berak ere horren inguruan esango duela, baina eten da daukagu aspaldi, saiakerak egiten ari gera berriro mahai hori bildu eta urratsak emateko, baina ez dugu lortzen. Konpromisoa horretan ere eskertuko nuke. Gakoa da, hemen planteatzen diren 12 milioi euro hauetan gauzatuko ote diren ekimen guztiak. Abotxanitzek egiten duen irakurketa izandako elkarrizketen haritik Hondarribiko udalaren ekinbidea kezkaz ikusten dugula da. Iruditzen zaigu PNVek laguntza behar duela azken finean. Guk udalaren jardun egokia dugu helburu, zalantzari gabe.
Eta prest gaude hobekuntza honetan lan egiteko. Beharrezkoa balitz inplikazioa ere eskaini nahi genuke. Ez da lehenengo aldia, baina eskaini nahi dugu berriro ere, gogorarazi nahi dugu inplikatzeko prest gaudela. Baina gauza bat eskatu nahi genuke. Ez gaitzazu engainatu. Lanean buru belarri jarraitzeko asmoa daukagu. Gaur aldeko bozka emango dugu. Jaso ezazue laguntza bezala, baina ez gaitzazue engainatu, mesedez. Badaude, ikusi dugu maila inguruan bildu garenean, eta gero hitz egingo dugu gure proposamenetaz zehazki, baina badaude hainbat proiektu elkar partekatzen ditugunak, ezinbestekoak direnak herriarentzat. Batzuk onartu dira, sartu dira gure proposamenak, beste batzuk partekatu da guk egindako ekarpenetan ere, zuenean ere badatozte, gauzatu ditzagun, egin ditzagun. Berriro aipatuko dut, gu laguntzeko prest. Eta gaurko aldeko bozka horren seinale izan dadila. Baina baita ere, zalantzekin eta hori, sinesgarritasun beharrean gaudela adierazi nahi dut. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. PSEtik, Noemi. Sí, nosotros queremos decir que, bueno, en esta modificación de créditos vamos a votar a favor. Hemos conseguido en total introducir 5 enmiendas. El Partido Socialista ha introducido 5 enmiendas que han sido aceptadas por el equipo de gobierno. Voy a repasarlas muy rápidamente. Se ha aceptado una partida de 50.000 euros para ayudas complementarias al alquiler, porque pensamos que en los próximos tiempos va a ser difícil llevar a cabo algunos de los proyectos de vivienda de protección oficial y pensamos que, bueno, que es un empujón y una apuesta por la vivienda de alquiler y las ayudas para los ciudadanos. Asimismo, 18.780 euros, lo que equivale a un contrato menor para la redacción del pliego de prestación del servicio de autobús urbano, porque seguimos apostando por este proyecto a pies juntillas, y también otros 50.000 euros para un estudio que establezca cuáles son las diferentes alternativas a la situación de degradación de algunas viviendas que se da en el barrio de Mendelu, y bueno, pensamos que hay que intervenir. Asimismo, hay otra enmienda por ese valor de 18.780, cantidad, como he dicho, que equivale a un contrato menor, para que el Ayuntamiento de Hondarribia se sume a un programa de la Diputación Foral de Guipúzcoa que tiene como objetivo crear comunidades energéticas instalando paneles solares en las viviendas, y otros 50.000 euros para subvenciones al comercio y la hostelería de cara a las inversiones que tanto hostelería como el comercio tienen que hacer para el equipamiento informático que les requiere ahora la Diputación para sumarse a la implantación del modelo Ticket Buy. Asimismo, había otra enmienda, pero que ya el equipo de gobierno había aportado una cantidad que tiene que ver con la publicación de un libro relativo a la memoria histórica y a la incidencia de la dictadura de Primo de Rivera entre el 23 y el 30 en el municipio de Hondarribia. Así que nosotros vamos a votar a favor de esta modificación de créditos. Consideramos que las enmiendas aceptadas son sustanciales, no tanto por la cuantía, sino por el espíritu perseguido. Y bueno, también esperamos de alguna manera que todos los proyectos que se recogen se materialicen. La cuestión no está en las cantidades asignadas, sino en el cumplimiento de las propuestas de todos. Gracias, Noemi. Eskerrik asko. EH Bilduren izenean. Eskerrik asko, Txomin. Aurreko puntuan hitz egiten genuen altxortegiaren inguruan eta exekuzio mailaz, eta honek guztiz baldintzatu du gure jarduna eta hortik gure proposamena edo gure postura. Legealdi erdia bete dugu, sinesaitza badirudi ere legealdi plani gabe gaude oraindik, idatziz mozio bitartez eta ahoz ere eskatuta erregutu dugu, bino alferrik izan da. Berdintasun teknikari ahalik eta azkarren kontratatzea eskatu dugu, berdintasun saila behingoagatik antolatzea, onartutako berdintasun plana abiatzeko
berariazko batzorde bat antolatzea ere eskatu dugu, baina alferrik. Eskatu dugu gizarte zerbitzuetako langileen kategoria beste eremuetako langileen pareko izatea, enplegu publikorako deialdi antolatzea, pandemia egoerako plan berezia egitea, eta hori ere alferrik. Orain, Hondarribiko tokiko gobernuak 2021 zenbakiko kreditu aldaketaren gehigarrien aldaketa barkatu onartzeko proposamena aurkezten du udalbatza hontan, eztabaidatzeko, eta EH Bilduko udaltaldeak ez du inolako proposamenik aurkeztu. Horren zergatia azaldu nahiko genuke. Zergatik ez du proposamenik aurkeztu, Hondarribiko tokiko gobernuak irizpide ezagunik gabe gobernatzen gaituelako. Irizpide ezagunik gabe esaten dugu, inon argitaratu ez duelako. Gobernuaren egitasmoa eta kudeaketa irizpide nagusiak ezagutu gabe ez da oposizio erekitzailerik egiterik. Eta gaur, kreditu gehigarrien negoziaketan nahi gaituzte, handik eta hemendik eskuratutako zifrak, zifraien arabera, haien kudeaketa zuritzen. Ez dugu hortan parte hartuko. Aurrekontuen exekuzio mailak eskatzen gaitu esan bezala, urtetik urtera obra berdinen diru partidak ikusten ditugu esaterako, aurrekontuetan, exekutatzeko ezintasunagatik dirua xautuz. Aurrekontuaren urteak gainditzen dituzten obren partidak ere aurkeztu zaizkigu urte bakarreko aurrekontu honetan. Ikusi dugu oposizioarekin onartutako proposamenak komenientziaren arabera onartu eta udal lanildoan txertatzen, baina baita ere negoziatu, onartu eta diruz hornitutako programak ahanzturan utzi eta exekutatu gabe uzten. EH Bilduko udaltaldeak ez duzi ikusten EAJaren gehiengo osoak egiten duen udaleko erakunde publikoen erabilera alderdikoia. Horregatik ez dugu inolako proposamenik egin. Eta badugu zer aurkeztu bai hoxe. Eta adibide batzuk esango ditut. Apo berria egiteko adibidez genero hizkuntza eta ingurumen alorretan eraginei buruzko txostenak egiteko diru laguntza. Proposamen bezala ere aurkeztu dugu eta, udal arkitektoak ere jaso eta, lanean ere dira horrekin beraz. Behintzat, hor martxan dira. Familiei pandemiak ekarritako kalteak arintzeko diru laguntzak adibidez, oinarrizko gastuak ordaindu ahal izateko. Pandemiak sortarazitako kalte ekonomikoak, bereziki zerbitzuen sektorean adibidez. Hondarribiko lehenengo berdintasun plana abiatu ahal izateko diru laguntzak, berdintasun teknikaria kontratatzeko, esaterako. Euskarak eta euskararen irakaskuntzak galdutakoa berreskuratzeko diru laguntzak. Beraz ikusten duzuenez proposamenak baditugu. Baina ez dugu bakarratera aurkeztu. Alde batetik lehen aipatutako arazoengatik, eta bestetik Hondarribiko gobernuak bat ere sinesgarritasunik ez duelako gure ustez. Uste dugu ez dituzkela proposamen gehienak onartuko, eta bateren bat onartzekotan ondoren ez dukelako beteko. EH Bilduko udaltaldeak Hondarribiko tokiko gobernuari eskatzen dio gutxienik, bete dezala udalbatzetan onartutakoa. Hala nola, legealdi plana argitaratu dezala, berdintasun plana abian jarri dezala, egoera larrietarako jarritako diru laguntzak ahalik eta azkarren eman ditzala, Hondarribian zenbat erte dagoen esan diezagula, Hondarribian zenbat etxebizitza turistiko edo UET dagoen eta non dauden esan diezagula, elkarrizketa prozesuak sustatzeko ekimenak egin ditzala, eta bar. Hau da, hartutako konpromezuak mesedez bete ditzala. Bien bitartean, EH Bilduko udaltaldeak, gure ustez, Hondarribiko herritarrentzat egokiena dena egingo du. Tokiko gobernuaren jarduera kontrolatu, gardentasuna, zuzentasuna eta eraginkortasuna lortzeko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Xabier. Orduan,
Balorazioa egin eta gero, bozketari ekingo diogu, eta bozketari ekingo diogu lehen aipatu dugun bezala, hau da, irizpena, hau da, diktamena, batzordean egindako proposamen hori, aipatu dena, eta orduan ondo jaso baldin baditut, aldeko botoak ditu bai EAJ-PNV, Abotxanitz, eta PSE, Euskadiko Ezkerra, PSOE. Eta EH Bilduri galdetzen diot. Bai, Txomin, nahi baduzu, eure postura abstentzioa joko du. Abstentzioa. Bai. Orduan, EH Bilduren aldetik abstentzioa dugu. Beraz, berriz esango dut, EAJ Abotxanitz eta PSE aldeko botoa, eta EH Bilduk abstentzioa. Marisa, ados? A ber, errepasatzen dut, EAJ-PNV 8 zaretenez eta 8 bozkatu duzute alde, Abotxanitz 5 eta 5 atera. Barkatu, Marisa, behatzi eta lau momentuan. Behatzi eta lau. Ez dakit non bizina izan ere. Eta PSE 2. Abstentzioak 2 izan dira EH Bildukoak. Hori da. Vale. Eta bozketan errepikatu egiten dira. Nola bozketan errepikatzen dira? Bai. A ber, diktamenaren arabera. Bai. Ez. Ez que hori ulertu dizut. Ez, berriz esango dut, saiatuko naiz argi esaten. Udalbatzako bozketan, aldeko botoak. Aldeko botoak. EAJ 9. Abotxanitz 4. 5. Igor, mesedez. Eta PSE 2. 9 gehi 4, gehi 2. 15. Eta EH Bildu abstentzioa. Bai, 2. Konforme. Ados? Bai. Onartutzat emango dugu, eta orain beste udaltaldeen aldetik kontsideratzen balin badute beste proposamenen bati buruz edo aurkeztutako edo landutako proposameni buruz azalpena egin behar dutela, txanda hori irekiko dugu eta gero bozkatu egingo ditugu. Bai? Abotxanitzen aldetik? Bai, eskerrik asko. Bueno, bai aipatu nahi genuke Abotxanitzetik egin genituela 16 proposamen, 6 milioi eurotik gorako diruko purua proposatzen genuelarik, eta ia guztiak ziren, 6tik 15, behintzat, ziren aurrekontuen debaterako, abendurako eraman genituen proposamenak. Eta egia da, gobernu taldetik intzutenean beraien proposamena, 15 horietatik 3 eta gero beste bat bitartean atera dena partekatzen zirela. Orduan, 4 proposamen egitek erituna ja jasota zeuden. Eta gero beste gelditzen diren 12etatik, denak banan-banan ez ditut esango, baina bai aipatu nahi nintuzke ezezko bezala geratzen direnak. Ezezko geratzen da adibidez aurrekontu parte hartzaileak egiteko egiten genuen proposamena. Ezezko bezala, baina bai datorren aurrekontuari begira, 2022 urtekoari begira, konpromiso bezala ere jorratuko dena. Orduan, begionez ikusten dugu. Jardun ekonomikoari begira, aspalditik ere, biltza esanez, sektore tertziariotik haratago egin beharko genukela eta dibertsifikazioa beharrezkoa daukagula Hondarribian
sektore ekonomiko orekatu batzuk izan ditzagun. Azkenean jardun ekonomiko orekatu bat izan dezagun. Eta horretarako 2 milioi euroko partida bat proposatzen genuen Bidasoa oso industrialdea erakundearekin bat egiteko proposatuz. Hori kontrakoa izan da gobernu taldetik, baina iruditzen zaigu horretan jardun beharrean gaudela eta guk behintzat ez dugu aparkatuko eta aurrera begirakoan proposamenak ere ekarriko ditugu mahai gainean. Kale komunak aipatzen genituen, inbertsioak bide publikoetan, baina bereziki aipatu nahi nuke Amuteko frontoian estalpe bat jartzeko proposamena egin dugula eta Mendelu auzoko kirol gunean ere hobekuntzak proposatzen genituela. Beste gai bat ere proposatzen genuena kultur eraikin bat erostea, kultur ekintzetarako eraikin bat erostea proposatzen dugu. Gogora ekarri nahi genuke proposamen hori mahai gainean izan dela behin baina gehiagotan eta nolabait aparkatuta utzita dagoen hori berreskuratu nahiko genuke eta gustatuko litzaiguke honen inguruan debatea ere izatea, konpromisoa dago debatea izateko eta nolabait urratsak egiteko ere. Azokarako ere, nekazarien azokarako ere estalpea edo estruktura bat azoka hau egonkortzeko ezinbestekoa daukagula uste dugu, hori ere debaterako geratu da eta espero dugu etorkizun batean urratsak ematea horren inguruan. Eta onartu direnetaz, aipatu nahi genuke, zaindua, gaztelekua, 2 urte luzez itxita dagoen eraikina berritzeko diru partida onartu zaigula, negoziazioaren ostean onartua izan da. Espero dugu lehenbailen martxan jartzea eta horre ematen diren ekintzak eskaintzeko aukera izatea Hondarribiko gazteei begirakoan. Covideko diru laguntza linea baterako ere proposatu dugu diru kopuru bat, eta hori ere gauzatzea espero dugu. Ondoren mozioen atalean hitz egingo dugu horren inguruan. Eta azkenik beste proposamen bat eta bereziki lotuta dago bizi dugun garaiari buruz, baina baita sinistuta gaudelako gertuko turismoari begirako eta gertuko kulturari begirako aldeko apustua egiteko partida bat ere proposatu dugu eta negoziazioaren ostean onartutako proposamena da. Orduan, indarguneak ikusten ditugu bereziki, onartuak izan direlako hainbat proiektu, beste batzuk partekatuak izan direlako, eta nola ez, konpromisoak aurrera begirakoan, geratu diren horiek ere, mahai gainean izateko eta horien inguruan lanketa bat egiteko. Eskerrik asko Igor, PSren aldetik solicitaría que a ser posible hablemos, digamos, de las propuestas que no han sido aprobadas, por favor. Vale. Nosotros teníamos 2 mociones que no han sido aprobadas, una por valor de 50.000 euros para el barrio de Arcol, para saneamiento, aceras, iluminación y mejoras urbanísticas y de servicios en el barrio. Y otra de 12.000 euros para Costa, para un estudio de la zona y de los edificios que presentan situación de degradación. La idea era plantear una intervención especial en el barrio y dentro del marco actualmente de las normas subsidiarias. Y bueno, pues esas eran nuestras propuestas que han quedado sobre la mesa. Eskerrik asko, ondo ulertu baldin badut Bilduk adierazi ditu beriak lehen, eta ez du bestelako proposamen formalik egin. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, orain agertu diren batetik agotxan hitzek agertu dituen beste proposamen horiei buruzko bozketa egingo dugu, eta gero PSek egindako beste proposamenei buruzko bozketa egingo dugu. Bai? Orduan, agotxan hitzek egindako proposamenari buruz, EAJaren izenean agertu dugu, ezezkoa
ezezkoa adierazi dugu, haiek ezin izan ditugula sartu egin den proposamenean. Beste taldeen iritzia jakin nahiko nuke, pentsatzen dut Abotxanitzek baiezkoa, proposamenak egin ditulako, eta PSek eta EH Bilduk, mesedez? Gure botoa izango da baiezkoa. Baiezkoa, PSek eta EH Bilduk? Bai, gure partetik ere haien proposamenaren alde egin dugu. Alde. Orduan, Marisa, pixka bat argitzeko, Abotxanitzen proposamena, beste proposamen horien alde, Abotxanitzeko 4 zinegotzi, PSeko 2 zinegotzi, eta EH Bilduko 2 zinegotzi. 4 gehi 2. Eta ezezkoa, EAJ-PNV-ren 9 zinegotziak. Beraz, ez dira onartutzat emango. Ados, Marisa? Ados. Konforme. Eta orain, PSek egindako proposamenei buruz, aldeko botoak PSE, Abotxanitzek? Abotxanitzek ere aldeko bozka emango du. Aldeko bozka, eta EH Bilduk? Bai, gu ere alde. Baita ere. Beraz, PSren proposamenen alde, PSren 2 zinegotzi, Abotxanitzen 4 zinegotzi, eta EH Bilduren 2 zinegotzi. Bai. Eta kontra EAJ-PNV-ren 9 zinegotzi. Listo, 9. Eta horretan, aipatu dugun bezala, batzordean oinarritutako irizpena bozkatu dugu, ura atera da aurrera, eta beste 2 bozketak egin diren proposamenak ez. Nik azken gai honi buruz, azken aipamen bat egin nahi nuke, eta bai eskertu nahi nuke, izan dugun jarrera eta izan dugun jokabidea. Ze iruditzen zait, alegina egin dugula, egia da, udalbatza astebete atzeratzeko proposamenare egin genula, berez tokatzen zitzaigulako apiril bukaerako, hau da, apirileko azkeneko ostegunean udalbatza egitea, baina ikusi genuenez, gure denborare beharko genula lanketa honetarako, hor proposamen hori egin genuen, eta bozeramalek adostu genunez, eskertu egin behar dut, eta hori da, erronka argia dugu. Hurrengo puntura pasako gera, eta hurrengo puntua, eta hurrengo gaia da, 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketa. Hori udala batzordean landua da, eta udala batzordean egindako plantamenduaren aipamena egitea eskatuko diot Juan Mari Altunari, eta interbentzioak eta bozketa egingo dugu gero. Bai, eskerrik asko Txomin. Alde batetikan dokumentazio teknikoa da, ikusten da 2001ko lanpostu zerrenda, 2001ko plantilla organikoa, eta baita ere 2001ko 2021 garren apirilan 29an udala batzordean diktamena hor agertzen da nundinorakoa, eta baita ere udalidazkarien txostena, baiezko txostena, zentzu hortan dokumento teknikoa da, normalian urte bukaieran aurrekontuak onartzeko orduan onartzen ditugu bai lanpostu zerrenda eta baita plantilla organika, eta batzutan gauzatzen da aldaketak egitea. Kasu hontan, bai aldaketa batzuek proposatu dire, zenbait batzordean, bai aipatu bezala apirilan eta baita ere otsailean egindako batzordean, otsailak 18an egindako batzordean, eta alde batetikan prozedura denez aipatuko ditut, alde batetikan egokitzen dena eta proposatzen dena aldatzea da aurreko otsailak 18ko batzordean diktaminatutakoa, eta apirilako 29an diktaminatutakoa ere. Bai, alde batetikan bi administrari plazaren eraketa kontu hartzaileetza departamentuan, baita ere bi administrari laguntzaile plazaren eraketa gizarte zerbitzu departamentuan, baita ere gizarte zerbitzu departamentuan 3 gizarte langile
Eta kasu honetan pertsonaleko administrari lanpostua dagokienez, ordainsariak eraldaketa ere bai proposatzen da, eta baita ere udaltzaingoan beste pertsona bat jubilatutako urte bukaieran, hori bakante gelditzen denez, hori ere egokitzea eta hor sartzen da. Hemen ikusten da alde batetik bai ogasuna, bai gizarte zerbitzua, eta bai idazkaritzan, barne pertsonal sailan eta udaltzaingoan egokitzapen horiek egiten direla, eta asmoa batzordean aipatu bezala, bai kontu hartzailean dagokienez, badaude momentu hontan bi administrari plaza aldi bateko programa bitartez daudenak, eta hori nahi dela behin-behineko edo funtzionario interinoa deitzen dioguna sartzea, baita ere gizarte zerbitzuetan bi administrari laguntzaile eta hiru teknikari, hiru gizarte langile ere bai, eta gero hori da diktaminatzen dena. Kontutan izan behar dugu alde batetikan, bai Europatik eta bai Estatutikan, Madritikan, pertsonala kontratatzeko orduan arazo ditugula, eta kontraesana den bat guretzat behintzat, beste alde batetikan zenbait plaza ezin ditugu atera legalki, baina bai legiak zergito bat uzten du, eta bai uzten du langilegoa zenbait aldi baterako programa deitzen dioguna horretarako kontratatzea, eta guri iruditzen zaigu estatuak legea pixar bat erreistu beharko lukela gu eta beste udal asko administrazioan gertatzen dena langileen jubilazioakin, langilegoan adinez goraka jutia, horreri irten bide bat ematea, eta guk horretarako ekartzen duguna bai lanpostu zerrenda berria, baita ere plantilla organikoa, eta lotu nahi nuke gaia bozkatzen dena, hau da, azaldu dudana, baina baita ere aipatu da, lehengo gaiakin lotuta, me alegro Noemi de coincidir en el espíritu, Xavier, irizpide gabe kudeatzen dugula ez nago batera doz, eta bai nago aldiz adoz, badigu aman komuniko puntuak, herritarrak egokia dena herritarrentzat guretzat ere denentzat hala da, eta Igor aurrekontuak gauzatzeko orduan hau lotzen dut pertsonalakin lotuta, gauzatzeko asmotan gaude eta ez inor engainatzeko, eta iruditzen zait benetan esaten dugula. Eta erronka esan dugun bezala hor dugula, erronka hemen dago. Alde batetikan RPT lanpostu egokitze, plantilla organika hori ez dugu gehiago egiten, iruditzen zait gehiago egin behar dugula, aipatu zentzu hortan, bai programakin udalan momentu honetan 153 langile ditugula, 73 langile bai finko eta bitarteko funtzionario platzak mugagabez finkoa daudenak, eta baita ere beste 70 pertsona programatan gauzatuta departamento desberdinetan, bai idazkaritzatik, gizarte zerbitzuetan, ogasunan, zerbitzu teknikotan, kulturan, kontratazioan, brigadan ere bai, eta udaltzaingoan ere bai, agenteak, agente zibikoak eta laguntzaileak, eta gero ere hor 70 horietan ditugu aipatutako departamentu guzti horietan 53 pertsona, eta beste enplegu sustapen orokorra, fomento deitzen diguna, beste 17 pertsona, bai itxeki programan, bai brigadarako, ingurumena lehorreratze programan ere bai, lengoratze programan ere bai, eta esan bezala erronka hor dugu, eta esaten denean irizpide gabe goazela, iruditzen zait gure irizpideak argi daudela. Lege aldetikan murrizketa desente ditugu, eta saiatzen gara hori egiten, badakit lege aldetikan ere bai bitarteko interenitate hori murriztu behar dela, baina legeak ematen digun aukeran programa hauekin, ikusi dezute konturatu zerate dagoeneko zenbait departamento refuerzo handia egin dela, eta asmoa da azken finean, bat, aurrekontua aurrera ateratzea, gauzatzea eta herritarreri aldugun zerbitzu honen eskaintzea. Eskerrik asko.
Eskerrik asko orain interbentzioetarako, bai, Agotxanitz, Igor. Bai, mila esker. Eskerrik asko azalpenagatik. Eta hemen esan behar dut, Agotxanitzen postura urteetan berdina izaten ari dela. Eta ez dugu ontzat ematen aurkezten zaigun lanpostuen zerrenda berri hau. Ez dugu ontzat ematen lanpostuen zerrendan 82 langile azaltzea, eta aldiz gaur egun nik esango nuke 154 langile ditugula, aurreko astean sartu baita langile berri bat. Eta 154 langile ditugu udaletxean. 154 langile horietatik 36 dira, 37 barkatu dira funtzionario karrerako langileak. Bat izendatu gabe 37 horietatik, baina izendatuko gula pentsatzen du. 37 langile da. Gainerako guztiak 107ak aldi baterakoak. 175ko aldi baterakotasun tasa daukagu. Helburua legeak esaten du 108koa izan beharko lukeela 2020 urtean lehen, orain 2021 urtean. Eta gu 175ko aldi baterakotasun tasa daukagu. Zailtasunak daude lege aldetik, baina zailtasunak zailtasun, aitortu beharra daukagu ere, Hondarribiko udaletxeak aukera egon denetan ez dituela kontratazio prozesuak deitu. Deialdi publikoak izaten dira urtero, baina ez dira gauzatzen. 2-3 plazako deialdi publikoak egiten dira, baina ez dira prozesuak gero aurrera eramaten. Eta honela gaude gaur egun, karrerako funtzionariak 125 besterik ez direla. Abusua da. Ez da nik esaten dudalako. Epaitegiek esaten dute. Europako epaitegiek, estatuko epaitegiek, urte luzeetan interinitate egoeran ditugu langileak Hondarribiko udalean. Urte luzeetan didoa denean, 18-20 urte ere lanean badauden langile interinoak baditugu. Ez da justua. Horrek eragiten du langile batek bere bizi proiektua ezin gauzatu ahal izatea. Eta ez duelako ongi lan egiten. Ongi lan egiten dute. Ez zaie aukera eman Hondarribiko udalean funtzionariok izateko. Eta administrazio publikoan, langile publikoak, karrerako funtzionarioak behar dute. 108ko interinitate tasa bat onartu badago edo asumitzen da nolabait badaudelako momentuko sortzen diren behar batzui erantzuteko langileentzako tasa bat, baino 175koa. Tamalez esan behar da daukat, 1000 aldiz hitz egin dudala bai batzordetan, udal batzetan gai honi buruz, beti esaten zaigu, hobet esan da, asmoa badagola, intentzioa badagola, horretan jardungo dugula, baina oraindik ez gara inflexio puntura iritsi. Agotxanitz prest dago, eta behin baina gehiagotan, batzordetan, pertsonalki ere, adierazi izan dugu, honen inguruan laguntzeko, ekarpenak egiteko, lana egiteko prest gaudela. Ideiak baditugula, konpromisoa badaukagula, baina ez gara inflexio puntura iritsi, eta ezin dugu aldeko bozka eman. Bestalde batetik, aipatu beharra daukat, administrari laguntzaileen lanpostuak. Lanpostuen zerrenda honetan oraindik ere ez da aintzat hartu kopuru aldetik, baina ez da kalitate aldetik. Administrari laguntzaileak
hitz egin izan dugu figura horiei buruz batzordeetan eta administrazio publikoan desagertzeko prozesuan behar luketen lanpostuak dira. Eta guk 9 baditugu gure lanpostuen zerrendan eta 2 gehiago orain onartzera ekartzen zaigu proposamena. Ez gaude ados. Barne promozioz bete beharko genituzke administrari lanpostuak, hutsik dauden administrari lanpostuak, eta horretarako badaukagu aukera bat. Erramintak baditugu. Bestalde batetik, soldata igoera, langile baten soldata igoera proposamena ekartzen da. Eta noski merezi duela. Ez daukagu inolako zalantzari. Baina, lanpostuen balorazio batean oinarritutako igoera izan beharko luke. Ez lanpostu batena, lanpostu guztien balorazio baten beharra daukagu. Eta horren arabera ezarri behar ditugu soldata mailak. Ni hemen nagoenetik 3. aldia da proposatzen dena lanpostu baten igoera, soldata igoera bere horretan. Eta ez egokia da prozedura. Eta esan beharrean nago, hobetzeko da, eta esan beharrean nago, eta esango dut, eta errepikatuko dut. Ez gara iritsi inflexio puntura. Asmoak bai, eta beti ematen da aditzera nahi dela, baina ez gara iritsi. Eta iristen ez geren bitartean ez dugu aldeko bozkarik emango. Eta lanpostuen zerrenda, 21. mendeko lanpostuen zerrenda bat behar dugunez, gaurko eta etorkizunera begirako zein langile behar dugun, horren aldeko apustu egingo dugu. Gogoratu nahi dugu, legealdi bakoitzean onartu behar dela lanpostuen zerrenda eguneratu bat, eguneko beharrei erantzuteko. Eta guk daukagun estruktura aurreko mendekoa da. Jarraitezen lanean, gu prest gaude, egin ditzagun esfortzuak, baina kasu honetan kontra bozkatuko dugu inflexio puntu horretara iristen geren artean. Inflexio puntua da egonkortasuna. Lanpostu zerrenda osatu bat, gaurkoa eta aurrera begirakoa aurrikus dezakeguna. Eta lanpostuen balorazioa osotasunean ez bakarkako kasuetan izatea baino. Beraz, ideiak bai, proposamenak bai, jorratzeko bai, baina oraindik ez gaude inflexio puntuan. Eta horregatik kontrako bozka emango dugu. Mila esker. Eskerrik asko Igor. Beste interbentziorik? Bai, Xabier Isasi, EH Bildu. Eskerrik asko. Bazen garaia. Nik uste langileen zerrenda esku artean izatea, eta Igorrek aipatu du legealdi bakoitzean onartu beharko litzatekena, baina hemen urtean. Eman behar izan ditugu aurkeztu eta onartu bitartean. Printzipioz, eutxi egiten diot nik lehen nire kidea Xabierrek esan duena. Langileen zerrendan kasu honetan, Igorrek aipatu ditu ajerik handienak, ezta? Aldi bateratukotasuna, beraz egonkortasuna, lanpostuen kategorien arteko desberdintasunak, beraz desberdinkeria eta hori. Guk azpimarratu nahi dugu Hondarribiko tokiko gobernuaren kudeaketa ereduan langileria publikoa da oinarria. Askotan, langile hauek egiten dutena edo egiten ez dutenak baldintzatu egiten du erabat, Hondarribiko tokiko gobernuaren jarduera politikoa. Eta askotan, eta hau da adibidea, ezta? Hemen izan dugun arazoa langileen zerrenda egin eta gauzatu arte. Tokiko gobernuaren joera eremu askotan, liburutegitik hasi
eta prebitek, adibidez, prebizio planak eta egiteko, da kanporako kontrataziora. Eta kanpoko kakotzen artean, kanpoko adituen esku utzi, bertan erabaki behar diren gauzak. Eta hori islatu egiten da, paradoxa bada, ezta? Gestio eredu honetan langileak askozaz gehiago zaindu beharko lirateken. Askotan, haiek diseinatu, langileek diseinatu eta gauzatu egiten dutena, hori ez dira tokiko gobernuaren araberako emaitzak. Adibide bezala, aipatuko nituzken gizarte zerbitzuetan egiten den lana, askotan hor ez dago egitura jakine, koordinazio lanak nola banatzen diren ez dago batere argi, zein dan egitura, zerbitzoien egitura ez da planteatzen, oraindik adibidez berdintasun eta gu behin eta berriz eskatuko dugu berdintasun zaila eta berdintasun teknikaria. Oraindik hori plazaratu eta egin gabe dago eta horrek dakarren lana berdintasun alorrekoa gizarte zerbitzuen langileen bizkar izaten dira. Ezin iritsi daitezkela eta gainera kontutan hartzen baldin badugu batzutan orain gertatzen den moduan bi langile bajan daudela, ordezkapen prozesuak eta oso mantsuak askotan zailtasunak objektibak izaten dira. Bueno, guk pasa zitzaigun informeen artean aipatu egiten dira gauza asko, ezta? Postu ginen ikusterakoan gizarte zerbitzuen inguruan izaten dena, behin berriro aprobetxatuko dugu eskatzeko parekidetzea gizarte zerbitzutako langileen kategoria bulego teknikokoekin eta hori, eta eskartu nahi dugu, ezagutzen ditugulako bertako langileek egiten duten lana, eta iruditzen zaigu prekariotasunarekin amaitu behar dela. Gu posten gaitu behingoagatik langileen zerrenda eukitzea. Baina honek ekarri beharko luken behin-behinekotasuna amaitzeko plan bat mahai gainean jartzea, osatzea langileen zerrenda oinarri hartuta, osatzea eta lehentasuna markatzea, eta horrekin guztiarekin nolabaiteko iraulketa eginda. Iruditzen zaigu digitalizazioa askozaz ausartagoa izan behar dela. Gure jarrera, langilea, aurkeztu zaizun langileen zerrenda honekiko izango da abstentzioa. Iruditzen zaigu aurrera pausoa dela aurkeztea, baina gaude ez dela nahikoa aurkezten zaiguna. Eta ez direla sakoneko arazoi aterabiderik ematen aurkeztu den langileen zerrenda honekin. Eskatuko genukena, eta horrezegatik esaten dugu irizpiderik ez dagoela, oda, ze irizpideen arabera eginda langilea, guztiz teknikoak, ze irizpide politikorik, ez dugu ezagutzen, zergatik, bestea beste eta behin eta berritan errepikatu egingo dugu legealdi planik ez dagoelako. Ez dugu ezagutzen tokiko gobernuaren egitasmoa honetarako. Aldian aldiro aurkezten dira udal batzonetan, proiektu desberdinetan, eta egiten da justifikazioa normalean gainera udaleko langileek egindakoa izaten da, eta askotan bete beharreko gauzak izaten direnez, justifikatu egiten da, argudiatu egiten dira, izan diren zailtasunak eta askotan artez edo moldez izan dago zailtasunak proiektuak aurrera ateratzeko txostena falta direla eta horra aipatu egiten da. Eta iruditzen zaigu, eta honekin amaituko dut, beharko genukela adostasun estrategiko bat kontutan hartu Hondarribian enplegu publikoaren aldean alorrean Hondarribiko udala eremu handiena da, sustatu egin behar da, indartu egin behar da, eta batez ere aldundu egin behar dugu sektore publikoa gizarte zerbitzu alorrean
berdintasun politiketan, formazio alorrean eta zerbitzu asistenzialetan orokorrean. Eta azkenik, hor aipatzea, Apolen aipatu izan dut, berriz ere aipatu dut, nik uste dut, eta hau da alde, uste dut ekipo tekniko oso solventea badaukagula, nik behintzat, beraiekin hitz egin izan dudanan, konfiantza daukat beraiengan, baina iruditzen zait, irizpideak tokiko gobernuari jartzea tokatzen zaizkiola. Nik ez dut esaten, Txixun, ez dut esaten ez duzuenik, segura asko badaukazue, baina ez dakin nun daukazuen eta ez ditugu ezagutzen. Eta hori, behin eta berriten ez dugu ezagutzen. Eta horrezegatik esaten dugu, irizpideriek ez baditugu ezagutzen, nola ze oposizio klase egin genezaken. Guk ezin dezakegu oposiziokok behin gobernua ordezkatu eta zate hau eta honela egin beharko da, esango dugu bere iritzia. Eta gehienetan, oposizio eraikitzailea izan alizateko da, noizko izango da apo, ez dakigu. Jakingo bagenu, esango genuken, horren arabera, lana horrela antolatu behar da. Langileen zerrendakasunetan, nola egingo zaio aurre behin-behinekotasuna eta aldi baterakotasun hori? Zenbateko dan, eta eztabaida genezaken. Zein dan irizpidea? Ze komeni da, zergatik zenbait kasutan aurreko aporekin egiten da kanporako kontratazioa, eta orain honetan, zergatik aldatu da irizpidea? Zergatik? Ez dakigu. Guk alde gaude, orain egiten ari den moduan. Baina ez dakigu zergatik egin izan den horrela. Bueno, luzerako emango luke, baina finkatzeko berriz ere esango dut, guk abstentziora joko dugu, baloratu egiten dugu positiboki langileen zerrenda aurkeztu izana, eta eskertuko genuken biziki antzematen diren desoreka horiek bidetza aldela. Eta batez ere, berdintasun alorrean behingoagatik, berdintasun plana abian jarri, mesedez. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Orduan, bozkatzeari ekingo diogu, egia esan ez dakigu, nik behintzat ez dakit talde sozialistaren iritzia, no conozco la opinión el sentido del voto del Partido Socialista y ya me gustaría que nos lo comentaras. A ver, yo suspenso, ¿no? Vale, guk alde botako dugu. No vamos a intervenir porque yo que, a ver, dana esana dago, bidea jorratzen ari dira, akatza daude egia da, baina, bueno, nik usten du ja, esan duguna esana da, esan duguna urte hauetan nun dauden akatza badakigu, hemen aukera bat ematen zaigu, eta guk apostu hau egingo dugu. Naiz da motxe izan, apostu bat egingo dugu. Eta gure boto alde izango da. Eskerrik asko, Josu. Bueno, orduan bozkatzeari ekiteko proposamenaren alde, izango dira EAJ-PNV-ko 9 zinegotziak eta PSE-ko 2 zinegotziak. Kontra, ahotsa anitzeko 4 zinegotziak eta abstentzioa EH Bilduko 2 zinegotziak. Hortaz, gehiengo onartua eta Marisa zalantzaren bat. Ados, orduan? Bai. Eskerrik asko. Horrengo puntua dugu 2021ko soldata igoerari buruzko proposamena, eta berriz ere eskatuko diot Txisunari azalpena egitea, eta gero beste taldeek interbentziorik egin nahi baldin badute, egin eta bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Txomin. Banatutako dokumentazioan argi dago bai administrazio orokorreko teknikari jaunaren txostena,
baitare udal kontu hartzailearen txostena eta apirilak 29ko udala batzordearen diktamena. Alde batetikan argi dago kontutan izanik 2021ko urterako estatuko aurrekontu orokorraren legearen edukia eta baita ere ikusirik Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu orokorrak onartzeari buruzkoak duen edukia. Hau dene ikusirik argi dagona da estatu mailan diktaminatu den bezala aukera dago eguneko 0,9 igotzea eta diktamenan batzordean egindako diktamenan araberara udalaren zerbitzupeko langilearen lansariak eguneko 0,9 igotzea 2020ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko, 2021ko urtarrilaren 1etik eragina izango duenak. Hori alde batetikan diktaminatu zen, legiak hori esaten du, eta beste aldetikan ere bai, esan zena zen, igoera hau ez dadila aplikatu hautagai politikoei bai dedikazio esklusiboa zein partziala dutenentzat. Eskerrik asko. Interbentziorik egin nahi da? Soilik esan, legediak ahalbidetzen duen gehiengo kopurua dela ekartzen dena mahai gainera eta hartutako irizpideekin ados gaudela. Bai, PSek Bildu? Alde. Bai. PSek? A ver, botoa eskatzen bali da, alde. A ver, eske... Konforme. Pues hori zen galdetu nahi nuena eta horrela azkarro egiteko. Pensatu duen interbentzioa, zala, eta interbentzioik ez dago. Vale, konforme, eskerrik asko. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, egin den proposamenaren alde aho batez. Jasoa. Eskerrik asko. Orduan, orain, herritarrak batzordetik ditugun bi gai, biek lotuta daude, orduan eskertuko nuke ahalegina egingo bagenu azalpena egiten dugunean biei buruz hitz egin eta gero asmoak ere agertzen ditugunean baita ere, eta horrela ja 2 ordu badaramagu eta pixka bat arintzeko gaitasuna badugun. Ez dut esan nahi horrekin gaia garrantzirik ez duenik, bai duten loturagatik nik uste dut 2 puntuen azalpena egin dezakegula eta gero zehaztuko dugu bozketa nola egin. Beraz, Gotzoneri emango diotitza, azalpena egin dezan. Bai, eskerrik asko Txomin. Ondo dakizuen bezala, duela 2 hilabete postetxearen aurreko plazari izena aldatu genion, eta martxoaren 8ko plaza izendatu genuen, emakumearen nazioarteko eguna. Urtean zehar, hainbat proiektu elkarrekin lantzen ditugun elkartearen bidez etorri zitzaigun proposamena, emeki elkartetik, eta guztira 7 proposamen jaso ditugu. Sortu diren eta gaur egun izenek ez dituzten 7 plazatarako. Hondarribiko kale izandegian emakumeen presentzia handitzea berdintasun planean jaso dugun bezala, proposamena jaso genuenean ondo eta egokia iruditzen zitzaigun aurrera egitea. Emek elkarteak egin du azterketa eta haiekin elkarlanean aritu dira ikerketa lanean herritar aditu batzuk. Proposamena irekia esan da eta proposatu dituzten izenak lekuarekiko harreman edo zentzu batekin jarri dituzte. 7 proposamenetatik bat egina dago eta gaur beste 2 ekarri ditugu udalbatza hontara. Gaur proposatzen ditugun 2 plazen izenak ez diete bizilagunei eragingo, inork ez du helbidea aldatu beharko, ez baite inguruko bizilagunei eragiten. Pendiente geratzen diren beste 3 proposamenen plazak hauxe dira. Antonio Etxeberria Mendizaba Amute auzoan, Bienvenida Mazabel Portuko auzoan eta sare konpontzaileak Hermandade Parian. 3ak bizilagunen artean eragina badute eta beharrezko pauso guztiak eman Bersail laster hurrengo osoko bilkurara ere ekarriko ditugu.
Zazpigarrena, alkateak aipatu den bezala, osoko elkarteekin harremanetan jarri gara eta proposamenak lantzeko. Gaur, aurkeztuko ditugun kaleak, bi kaleak proposatuko dizuete orain, 7. eta 8. puntokoak. Lehenengoa, izena jarri nahi zaion plaza Denda kalean dago, Azoka Zarra zegoen plazan. Han bertan, urte askotan, gure Agustina Genoa Saralegi, baserriko elikadurak han saltzen zituen. Agustina oso maitea izan zen bizilagunen artean. 2005an emek elkarteak omenaldia egin zion emakumearen astean. Eta 2016an auzoko kideak ere omenalde bate egin zioten eta plaka bat jarri zuten bera zegoen lekuan. Bere barazki postorekin jarraitu zen urteak aurrera joan ahala gutxi topan zena. Eta bere postua bere azken egunetara arte mantendu zuen. 2019ko abenduaren 12an, 84 urte zituelarik zendu zen. Herritarren batzordetik pasa genuen, eta gaur bozketara dakargu Agustina Saralegi plazaren izena jartzeko proposamena. Bestalde, Petra Labordaren Denda kalean eta Remigio Mendibururen kalean artean dagoen plazari Petra Labordaren izena jartzea proposatzen da. Petra Marikeñeña baserrian bizi izan zen 18 urte bete arte, eta ondoren Kiros familiako sukaldaria izan zen Hondarribian eta Madriden. 1929an liburu bat idatzi zuen, izenburu honekin, La cocina práctica por Petra Laborda, cocinera de la antigua condesa de Santiago, eta sukaldaritza eskola bat ere ireki zuen gure herriko gazte asko pasa ziren bertatik. Petra Laborda, hondarribitarrak, Euskal Herriko eta munduko emakume sukaldari astu guztiak ordezkatzen dituela uste dugu. Herritarren batzordetik ere bai pasa genuen, eta gaur ere onuntz ekarri dugu Petra Laborda plaza izendatzeko proposamena. Hauxe dira gaur buskatzeko ekartzen ditugun bi plazak. Bai, interbentziorik egin nahi da. Bai, Estitxu, agotxan itzen izenean. Bai, mi esker Txomin, mi esker gotzen ere bai azalpenagatik, eta alkate jaunaren gomendia jarraituz, hausnarketa honek 2 puntuentzako balioko du, azken finean hausnarketa bera delako. Gotzonek ondo aipatu duen bezala, Otsaieko udalbatzan hasi ginen ibilbide honi, hasi genuen ibilbide hau, emeki emakume elkarteak aurkeztutako proiektuaren gainean, eta orduan, bertako udalbatza hartan esan genuen oso proiektu polita eta pozgarria iruditzen zitzaigula, batez ere 2 arrazoiengatik. Alde batetik, herritarrengatik sortutako proiektu bat zelako, aprobetxatuko dut berriro ere balioan jartzeko, emekik eta Kotegi Barak, Koldo Ortegak, Luis Elosegik eta Fermín Olaskoagak egindako lan txukun hau. Eta bestetik, berdintasun planean jasota zegoen ekimen bat zelako. Udalbatza hartan, Otsaiko udalbatza hartan, aipatu genuen ere, edo eskatu genion batez ere udal gobernuari, etzela lanketa hau bertan bera utzi, jarraiz ezala lanketa honekin, eta, posten gara, lanketari jarraipena ematen zaiola ikusten dugulako. Bestalde, eskerrak ere eman dizkiogu udal gobernuari, ez duelako udalbatza honetara bozkara ekarri Mendelurako aurreikusita zegoen Amalurra plazaren izena. Izan ere, zuen auzotarren babes zabala jaso eta lanketa horrek, Gotzonek esan duen bezala, denbora gehiago eskatzen zuen. Eta, ahotsan hitzetik beti esan dugu, politika egiteko modurik egokiena herritarrak eta auzotarrak entzutea dela, eta beraz, eskertzen dugu esfortzua. Guzti honengatik, noski, gure botoa aldekoa izango da 2 plazentzako. Mi esker. Eskerrik asko zuri. Beste interbentziorik, PSek? Ez. Eskerrik asko. EH Bilduk? Bai, eskerrik asko, Txomin. Hasi nahiko nuke gogoratzen, 2016ko martxoaren 8an, Hawaii txiki deitzen diogun plaza horretan, EH Bilduk ekintza bat egin zuela, eta, azken finean gaur lantzen ari garen gaia mahaigaineratzeko asmoa zuen ekintza horrek.
Plaza horri, Bienvenida Mazabel Plaza zion plaka jarri genuen. Garaiko prentxara jotzen badugu, Bienvenida Norten aipatzen zen, testuak bidali genuen ikusi daiteken zergatik egin genuen ekintza eta zerrendatzen genuen tartean baita ere herri honetako kale izendegian toponimiari ematen zitzaion lehentasuna ontzat ematen genuela, baina garai hartan 25 pertsona izenetik bakarra zen emakumearena, Katalina Erauzorena alegia. Ordutik hona, adibidez Kandiosaz eta ere, zako hortan sartu behar dugu. Orduan, 2016 hortan, esaten dudan bezala, udal gobernutik begi honez ikusi zuten EH Bilduren proposamena, eta ahoz bada ere, kontuan hartuko zutela aipatu zuten. 5 urte geroago, hemen gaude, eta emekiri eskerrak, behingoz, konpromiso errealak hartzeko preste ikusten dugu udal gobernua, beraz, emekiri hemendik eskerrik asko. Hala ere, utxune nabariak ditu udal gobernuak aurkezten digun proposamen honek, badakigu proposamenen batek, eta aipatu da dagoeneko, mendelukoaz ari gara, zehazki, hautsak arrotu dituela, auzotarren artean, zergatik ote. Beste behin ere, herritarren parte hartzeari muzin egiten diolako udalak. Zer uzten du agerian horrek? Inoiz baino beharragoa dugula berdintasun batzordea, gai hauek landu, adostu, eta denon artean proposamenak ontzeko. Inoiz baino beharrezkoagoa dugu, eta errepikatzen gara, berdintasun teknikaria udalean. Gobernuak, zein oposizioak erabaki bat hartzen duenean, hori nola egikaritu eta herrian udalarenak diren nahi horiek nola txertatu aztertu eta landuko duen pertsona alegia. Puntu honetara iritsita, lotsagarria ere egintzaigu udalaren prentsa alorretik oraindik udalak onartu ez duen eta oraintxe bertan erabakitzen ari garen erabaki hau edo onartutzat eman eta lagoizetara zabaltzea. Berdintasuna eta ekitatea ez da soilik genero borroka bat. Botere harremanekin ere zerikusia du eta agintekeriaz jokatzea kontu itxusia dela uste dugu guk. Beraz, argi utzi nahi dugu, inolaz ere ez dugula emekiren lanketaren kontra egiten, baina udal gobernuak gaia nola jorratu den ikusita abstentziora jotzea behartuta ikusten dugu gure burua. Tresnak falta ditu udal honek horrelako lanketak eta herrian eragina duten erabakiak herriarekin edo sikera plaza hori biziko duten herritarrekin parte hartzerik gabe erabakitzea ez dugu egoki ikusten. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. PSeri galdetuko diot, ia bozketan ze asmo duten, mesedez? Gure aldetiken alde botako dugu. Bi kasuetan. Bai. Vale. Orduan, ondo iruditzen bali mazaizue, Agustina Genoa Saralegi izeneko plaza jartzeko proposamenari baiezkoa eman diogu EAJ udaltaldeko 9 zinegotziek, Abotsanitz udaltaldeko 4 zinegotziek eta PSE udaltaldeko 2 zinegotziek. Abstentzioa EH Bilduko 2 zinegotziena. Marisa, 2. Bai? Orain. Bai, alde. Ondo. Ondo jasoa dago, bai. Vale. Eta orduan, emaitza berbera, Petra Laborda, plaza
hori izena jartzeko. Emaitza bera. Hortaz, onartutzat emango ditugu. Bai bata eta bai bestea. Eta lehen aipatu den bezala, bai Mendeluko plazarako eta baita kasu honetan bai sare konpontzaileen plaza eta beste proposamen batzuk landuko ditugu aipatu den bezala herritarrak batzordean eta espero dugu hurrengo udalbatzarako prest izatea horrela baldin bada edo bestela beranduxago baldin bada ere lanketa egin eta gero ekartzea. Orduan, orain ondo iruditzen baldin bazaizue, mozioen atalean hasiko gara. Edo beto esan, mozioen atalean jarraituko dugu, justu udalbatzaren hasieran mozio bat landu dugulako. Gure zerrendan, hasierako zerrendan 11. zenbakia zuen, aipatu dugun bezala, sare konpontzaileak plaza berrien izenaz, oraintxe bertan aipatu dugun bezala, bertan bera utzi dugu, eta orain 12. Zenbakia zuen, Abotxanitz udaltaldeak aurkezturiko mozioak COVID diru laguntza programa berriaz. Eta beraz, Abotxanitzi, emango digu hitza. Ez dakit hartuko duen, barkatu, Bai, entzuten zait? Bai, Lupe, barkatu, Bai, nik, lasai. Arratsaldeon guztioi eta mila eskerri emateagatik. Aurkezten dugun mozio hau COVID-19 hau da. Pandemiak eragindako kalteei aurre egiteko diru laguntza programa berri baten proposamena da. Urtea bete da COVID-19 izeneko birusa gure bizitza hankaz gora jarri zuela. Planeta guztian eragina izan duen pandemia izugarria sortu. 2020 urteko udaberrian osasun agintariek pandemiari aurre egiteko 40 aldia ezarri zuten. Eta ezkeroztik, honen ondoren, beharrezkoak izan dira azken urte hontan gaixotasunaren edapena kontrolatzeko hainbat neurri ezartzea. Hala nola, maskararen erabilera, pertsonen arteko distantzia minimoak, talde murritzetan elkartu ahal izatea, gehiengo 4 pertsonako gehienez, lantokietan, eskoletan eta arloia guztietan jardunarekin jarraitu ahal izateko hartu diren neurri ezberdinak. Neurri eta arau berri guzti hauek bizimodu berri bati eman dio sorrera, normaltasun berria deritzoguna. Eta gure bizimodua egokitu behar izan dugu normaltasun berri hontara. Argi dago pandemia honek krisi orokor bat eragin duela mundu osoan, arlo guztietan edo ia guztietan. Osasun krisia, milioika hildako eta gaixotu egon dira. Osasun zerbitzu publikoaren egoera kaskarra azalaratu du. Azken urteetan garatutako politika liberal privatizatzaileak direla medio. Krisi ekonomikoa. Sektore ekonomiko guztietan izan du eragina pandemiak. Sektore kaltetuenetako bat zerbitzu sektorea izan da. Eta gure kasuan, Hondarribian erroldatutako aktibitate ekonomiko gehiengoak zerbitzu sektorekoak direlarik, lehen eskutik ikusi eta bizi ahal izan dugu pandemiaren eragina sektore honetan. Hau ikusita ezinbestekoa deritzogu lehen eta bigarren sektore ekonomikoak bultzatuko dituen politika ekonomikoak abiatzea. Gure eginkizuna bai da, gure herriko ehun ekonomikoa sendotzea eta zabaltzea. Abotxanik udaltaldeak 2020 urtean pertsonei eta familiei eta enpresa eta jardun ekonomikoei zuzendutako diru laguntzak proposatu zituen. Hondarribiko udalak itxeki programa izenez larrialdi laguntza ematea adostu zuen. Pertsonei eta familiei zuzendutako diru laguntza 1.100.000 eurotakoak izan ziren, eta gizarte zerbitzuetatik kudeatu dira. Kudeaketa honen nondik norakoak herritar batzordean eman zaizkigu. Azken datuen arabera 2020ko irailekoak
220.000 euro inguru erabili direlarik. Enpresa eta jardun ekonomikoei zuzendutako diru laguntzak aldiz, 1.115.000 eurotakoak izan ziren. Horrela erabaki zuen udalak. Kasu hontan, ez dugu informazio horik jaso. Horregatik, gustatuko litzaiguke dagokion batzordean lehenbailen diru laguntza hauei buruzko informazioa jasotzea. Beste erabaki batzuk ere hartu ziren, erosketa bonoak martxan jartzea, Eusko Jaurlaritzak abiatu zuen Euskadi Bono Merkataritza kanpaina barruan. Oso ondo funtzionatu duena, eta horretara 300.000 euro bideratu ziren urte bukaeran. 2021 urteko aurrekontuetan jorratu ziren pandemiaren eraginak paliatzeko diru ekarpenak. Hala nola gizarte zerbitzuen departamentuaren eta aurrekontuaren handitzea edo ehun ekonomikoaren eragina jasaten dutenentzat diru laguntza berezia. Kontutan izan da, mugak ezartzen dituzten neurriak indarrean jarraitzen dutela eta pandemian jarraitzen dugula, kontutan izanek Hondarribian erroldatutako 1.200 enpresetatik ia guztiak sar litezkeela autonomo edo enpresa txikien alorrean eta horietatik asko direla zerbitzuetara bideratutakoak, gizartea jasaten ari den murrizketek eragin zuzena duela ondoriozta dezakegu. Herriarteko mugikortasun murrizketek, pertsonen elkartzeko mugek, establezimenduen ordutegietan ezarritako mugek eta abar, eragin zuzena dute Hondarribiko jardun ekonomikoan. Egoera honi erantzuteko, 2021 urteko udal aurrekontu orokorrean funts bat jasota dago, diru laguntzak autonomo eta enpresa txikiei partidan, funts hau 273.000 ingurukoa delarik. Bizi dugun egoeran eta aurreko urteko ikasketa oinarri hartuta, orain da funts hau aktibatzeko momentua. Beraz, egiten dugun proposamenak honako honela banatuko ditugu. Pertsona eta familiaentzako gizarte zerbitzuen sailak pandemiaren eraginez sortutako egoerei modu ekintzailean erantzuten jarraitu dezala. Eta ehun ekonomikoaren bizi iraupenerako aurrekontu orokorretako izan dugun funts hori partida aktibatu dadila 3 hileko honetan, lehen bailen. Eta aktibitate guztientzako. Herritarrek kontsumoa sustatzen laguntzeko ekarpen ekonomikoa, kulturgintzan, komertzioan, osteleritzan eta gainerako herriko aktibitate ekonomikoetan erabili ahal izateko. Mila esker. Eskerrik asko zuri, orduan orain beste taldeen interbentzioa eta botoaren zentzua azaltzeko erabiliko dugu. Orduan orain hitza emango diot Maria Serranori, EJ-aren izenean. Eskerrik asko txomen. Gure aldetik, aldeko bozka jasoko du mozionek, guk azkeneko hilabetetan eta pandemia hasi ezkeroztik, sektore ekonomikoekin lanketan ari garelako eta abotxanitzek emozioan aurkeztu du, enpresa guztiei irekitzea, guk momentuan jarraitzen ari dugun bidea da, azarotik onara itxierak eta gian eragin handiena izan duten sektoreekin lanketan aritzea, gehien bat ostalaritza, hotelak, nekazaletxeak, eta hurrengo asteetan, beraiekin eta udaletxeko langileekin landu ditugun diru laguntzak gure batzordean aurkeztuko ditugu eta denen ekarpenak jasotzeko debate hori irekiko dugu ere bai. Beraz, momentu honetan gure lehentasuna sektore horietan jarri dugu.
Noski merkataritzarekin lanean jarraituko dugu ere bai, azkeneko urteetan aritu garen bezala, datorren astean adibidez elkartearekin beste bilera bat izango dugu, beraien lehentasunak edo eskaerak jaso eta hurrengo aste eta hilabeterako jarduerak eta lehentasunak finkatuko ditugu. Noski bono kanpaina oso ondo funtzionatu du, horrela jaso dugu sektoretik, turismo eta ostalaritzarako bonoak martxan daude aurten, 150.000 euro joan den urtean jarritakoak, baina aurten kontsumitzeko aukera izango dute herritarrek, eta ikusi dugu bide horrek oso ondo funtzionatu duela, eta horretan lanketa egingo dugu noski. Beraz, lantzen ari garen bidea hori denez, Botxanitzek aurkeztu duen mozioari alde bozkatuko dugu. Mila esker. Markatuz, bai zuri, orain ez dakit PSeren aldetik, parte hartu nahi den, intervención por parte del PSE. Bai. Ontzuten da, ez da? Bai. Bai. Bueno, nik uste dut, Botxanitzen mozioen inguruan, pues nosotros, no podemos hacer otra cosa que votar a favor, pero, pues que no votamos a favor porque de alguna forma ha sido un poco la línea que hemos estado manteniendo durante estos últimos años y el último año y el último mes. Y la prueba de ello es que el último comunicado que nosotros mandamos era que el PSE de Hondarribia pide al gobierno municipal que active las ayudas autónomas y pequeñas empresas previstas en los presupuestos. Es decir, bueno, va en línea con esta moción y va en línea en el sentido de que, bueno, lo que estamos planteando es de que los presupuestos que se han aprobado el año 2021, para el 2021 en este caso, pues bueno, pues se pongan en práctica. Y yo creo que es un poco el espíritu que tiene esa moción, en lo cual no debemos otra cosa que votar a favor. Yo creo que, y el resto, pues es lo que hay. Entonces nosotros, pues, votaremos a favor, porque no puede ser de otra forma. Mila esker, Josu, EH Bilduren izenean, Bai, argitaratu dugu eta behintzat hainbatean eskatu izan dugu informazioa beste bide batetik lortu dugu eta irakurriko dizuet Hondarribia aldizkarian argitaratuko den gure iruzkina. Urtebeteko epean 2020ko martxoaren 17-tik 2021ko martxoaren 4 bitartean 250 erte gauzatu dira Hondarribian. Erte horietara 1.500 langile baino gehiago bildu dira. Gehiengoa 151, ia 800 emakumezkoak izan dira. Sektore edo jardueraren arabera gehienak 151, 180 baino gehiago, 3 kategorietan biltzen dira. Hotelak eta antzeko ostatuak 9, edari establezimentuak 74, eta jatetxeak eta janari postuak 78. Orduan, horrekin esan nahi dugu, informazioa lortu dugu, hau jakinez gero plana, aldeko bota emango diogu. Iruditzen zaigu ere honetan askozaz gehiago egin zitekela eta berriz ere arrazoiak zergatik lehen kreditu gehigarrian ez dugu proposamenik aurkeztu. Iruditzen zaigu irizpidea markatu behar direla. Irizpidea markatzeko informazio zuzena jaso behar dugula. Informazioa biltzeko aleginak egin behar dira, interpretatu, argitaratu, adostu eta plana egokitua. Gure botoa berriz ere esate dut taldekoa da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri Xabier. Beraz, talde guztiek agertutakoaren arabera, Botxanitz udal taldeak aurkezturiko mozioari aho batez baiezkoa emango diogu. Marisa, ados? Ados. Eskerrik asko. Orduan orain, beste mozio bat dugu, Botxanitz udal taldeak aurkezturiko mozioa autokarabanei buruz. Beraz, zuena da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, autokarabanen inguruan aurkeztu dugun mozio honek 2016an
proposatu genuen autokarabanen inguruko mozioan dauka oinarria. 2016ko udazkenean, Ahotsan Hitz taldetik planteatu genuen garai haietan zegoen autokarabana etorrera zela eta alde batetik kopuru handia zelako eta beste alde batetik zerbitzu gune falta bat zegoelako, ikusten genuela ezinbestean gai hori jorratu behar genuela alternatibak eta irtenbideak eskaintzeko. Aipatu genuen, aurrez ere gune bat izan zela Hondarribian, autokarabanentzako, hondartza inguruan, eta Hondarribiko udalaz kanpoko enpresa batek kudeatzen zuena. Aipatu genuen, nola legedia, zirkulazio legedian oinarritzen zen eta baita turismo legean, aparkatzea zer zen, akanpatzea zer den. Hitz egin genuen, azkeneko hamarkadetan gorakada itzela izaten ari zela ibilgailu hauen erabilera eta kopuruari zegokionean, eta planteamendu bat egin genuen. Guk egiten genuen planteamendua zen, hondartza eremuan ere aparkaleku bat ezartzea. Guk ikusten genuen hondartzako parkinaren barruan dagoen eremu berezitu horretan izan zitekeela eremu egokia. Aipatzen genuen, erabilera eta zerbitzuak arautu egin behar genituela, tarifa bat ezartzeaz, kostu bat ordaintzea nolabait zerbitzu hori finantzatzeko, eta muga batzuk ezartzea egunetan, edo zenbateko iraupena ikiko zuten muga batzuk ezartzea ere proposatzen genuen. Eta proposamen hori egiten genuen udazkenean, baina 2017ko udari begirakoan nolabait arazo hori ekidite asmotan. Hondarribiko udalbatzak hau batez 2 puntu onartu zituen transakzioko oinarri batean, eta 2 puntuak ziren udal mailako araudia egitea autokarabanei dagokionez, eta bestea zen autokarabanei zuzendutako zerbitzugune bat finkatzea. Pasa dira urteak, eta ez dugu ikusten badagoenik inolako araubiderik zentzu horretan, ez dagoela inolako zerbitzugunerik, eta aldiz autokarabanen etorrera eta autokarabanen erabilera gero eta handiagoa da. Eta Hondarribira bisitan etortzea ahalbidetu ordez mugak ezarri zaizkie azken urte hauetan. Isuna jarri izan dira, aparkatuta zeuden guneetatik bidali izan dira mendiguneetara, eta uste dugu ez dela egokia izan. Ez da egokia izan jarduna, izan ere, arazo bati aurre egin beharrean, arazoa beste kokagune batzutara bideratu nahi izan baita. Eta mendiguneetara bideratu dugu nolabait arazo izan zitekeen hori. Eta ez, proposatzen duguna da, eta gaur berriro ekarri nahi dugu mahai gainera, irtenbideak ekarri behar ditugula. Are gehiago, COVID-19 eraginez, burbuia eremuak ezartzen dituzten guneak badirelako, autokarabanak. Eta 2020ko udan eta 2021ko aste santutan adibidez ikusi dugu zenbat eta zenbat familia mugitu diren horrelako ibilgailuen bitartez. Ibilgailu guzti hauek, gehienak Farolako eremura edo Guadalupeko eremura bidali izan dira. Eta nire ez dago zerbitzurik. Autokarabanak haitu zen, dute abantaila bat, ongi erabiliz gero, eta gehienek ondo erabiltzen dute, badituztela nolabait beharrak asetzeko edo, bai janaria prestatzeko eta bai
behar fisikoak edo arintzeko guneak badituztela eta horiek eramaten dituztela. Baina baditugu baita ere ibilgailu furgoneta moduko ibilgailuak edo autoetan eta bar jendea bidaiatzen duena. Ezinbestean ezarri behar ditugu zerbitzu guneak osasunaren ikuspegi batetik ere. Herriaren ikuspegi batetik bai, baina osasunaren ikuspegi batetik ere. Eta horrek ahalbidetu dezake erabilera eta jardun zibikoagoa bat esango nuke. Izan ere, orain dugun egoeran, herritar batzuk ez dira eroso sentitzen. Mendigunean ere, herritar batzuk ez dute eroso jasotzen. Eta ez duguna egiten da udaletik daukagun errealitate bati erantzuten. Jakin badakigu badaudela ekinbide pribatuko proposamenak. Hemen, udalbatza honetan onartutako proposamen publikoa ere badaukagu, baina ez dugu jorratu, ez dugu abordatu. Eta elkarbizitza hobetze bidean, uste dugu ezinbestekoa dela gai hau jorratzea, epe laburrean. Ziurrenik norbaitek aipatuko dit mugikortasun mailan ordenantza bat edo egiten ari garela. Aspalditik zirriborro bat jarri zen mahai gainean. Ez soilik autokarabanei zegokiona, trafikoari zegokiona baizik, eta autokarabanen inguruan aipatzen zena bertan murriztaia zen oso. Jarri nahi dut adibidezela, adibidez Mutrikoko udalak duela denbora gutxi ateratako ordenantza. Espazio ezberdinetan, kokagune ezberdinetan aparkatzeko aukerak eskaini ditu. Denbora muga ezarriz, ordainketarako kopuruak ezarriz, eta lanketa horretan egin ditu. 2016an ere, aipatu nituen, barnekaldeko ere zenbait herrik nola jasotzen ditugun bisitariek, baina askoz ere maila apalagoan jasotzen dituzten haiek nola apustu egin duten horren aldeko. Eta guk ere, noski, jasoko ditugu eta erantzun bat eman behar dugu, ezinbestean. Horregatik, helduko diogu berriro proposamen berdinari. 2016an aho batez udalbatza honek onartutako proposamenari. Eta 2 puntu ditu. Alde batetik, autokarabanei dagokien udal mailako araudi bat egitea, eta bigarrenik, autokarabanei zuzendutako aparkatze eremua eta zerbitzugunea finkatzea. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste taldeen interbentzioetarako, uste dute EJN izenean Kalixa, Juan Luis Ilanesek. Eskerrik asko Txomin, arratsaldeon. Nik zuzenean bi galdera hoiei erantzuna emango dizkiet. Lehenengo galderari, autokarabanei dagokien udal mailako araudi egitea. Azken hilabeteetan mugikortasun ordenantzarekin ari gara lanean, teknikariekin bilerak egiten eta zirriborroa lantzen ari gara. Datozen asteetan ordenantza horren zirriborroa erraztea espero dugu. Araudi horretan mugikortasun mailaren ekarpen guztiak kontuan hartu dira, eta ordenantza mugikortasun jasangarrirako planaren ildo beretik doala jakina. Gogoratu ere, lehen zirriborroa mugikortasun mailari erakutsi zitzaiola abenduan, egindako azken bileran. Eta zuen alderdi politikoak bilera horretan parte hartu zuela. Aipatutako ordenantza horretan, autokarabanei, landari eta ibilgailu analogoei buruzko kapitulu zehatz bat badago. Eta bigarren erantzuna emango diot, bigarren galderari, autokarabanei zuzendutako aparkatze eremua eta zerbitzugunea finkatzea.
Bueno, udaletxea aparkaleku bat eta autokarabanentzako zerbitzua jartzeko kokaleku egokia lantzen ari da. Hainbat bilera eta azterketa egin dira, baina oraindik ez dira gauzatu. Baina bai esan beharra dago, gai horrekin ari garela lanean. Arestian adierizitakoa dela eta gure botoa mozioaren aldekoa izango dela jakinarazten dut. Eskerrik asko, PSeren aldetik. Bai. A ber, gure aldetikan ja, bueno, nola da, bigarrengo mozioa, main moikorra martxan di joan. Eta, bueno, azkeneko mozioa alde gota gendu. Oain berriro ere mozio berdina da. Bueno, normala alde gotako dugu. Ez ka besterik. Sin más, ya está. Así de clarito. Mila esker, Bilduren aldetik. Alde. Bai. Mila esker guztiei. Orduan, bozketara proposamena ekarrita, aho batez onartzeko adostasuna badugu. Ados, Marisa? Bai, hartua dago abarra. Eskerrik asko. Orduan, hurrengo mozioa dugu, PSOE taldeak aurkeztutako mozioa, izapide digitalen eskaria handiari aurre egiteko, biztanle arreta zerbitzua indartzeko eskariari buruzkoa. Alegia, moción presentada por el Grupo Municipal PSOE en relación a la solicitud de refuerzo del servicio de atención a la ciudadanía para solventar la alta demanda de solicitudes de trámites digitales. Sí, en relación a esta moción que habíamos presentado, hemos consensuado un texto con el Partido Nacionalista Vasco y paso a leerlo. La pandemia del COVID ha traído consigo la necesidad de comunicarse con la Administración de manera telemática, debido en parte a las limitaciones de espacio y a las diferentes restricciones en la relación entre las personas. La Administración electrónica no es un concepto nuevo, estamos trabajando para adaptarnos a ella hace ya unos años, pero la pandemia ha provocado que esta fórmula de tramitación se haya acelerado, sin que la ciudadanía en general estuviera preparada para ello. Las reformas iniciadas para ofrecer un nuevo espacio de atención a la ciudadanía en la planta baja del Ayuntamiento van a traer consigo una nueva estructura del servicio del SAC, una renovación pensada en atender de manera más eficiente a las necesidades de la ciudadanía, promoviendo también un servicio de apoyo y soporte para las ondarrabitarras y para que de forma autónoma puedan comunicarse con la administración electrónica. Cuando se ponga en marcha este proceso de renovación en el espacio, esta medida y este servicio será una realidad. Pero de momento, además de seguir atendiendo a través de los diferentes canales de comunicación, como pueden ser el teléfono o el mail, y de ofrecer también de manera segura las consultas presenciales, tanto PNV como PSOE, en este texto conjunto proponemos lo siguiente: que estudiemos la forma de ofrecer este servicio de apoyo y consulta a la ciudadanía para la tramitación electrónica con las medidas y restricciones en vigor, y que ofrezcamos en colaboración con otras entidades formación específica y asesoramiento para reducir la brecha digital. Bai, batera aurkeztutako proposamena denez, ez dakit EAJaren izenean parte hartu nahi den, edo konsideratzen den ja azalduta dagoela. Beraz, beste taldeen aldetik, Abotxanitzek. Bai, guk ere aldeko bozka emango dugu. Importantea iruditzen zaigu herritarrei laguntzea, izan ere gero eta gehiago bideratzen ari dira zerbitzuak bitarteko telematikoz edo egitera. Baina ezin ahaztu dezakegu eta mahai gainean jarri nahiko nuke puntu honetan ere aurrez aurreko presentzia. Eta Noemik aipatu du udaleko arkupetan bat zerbitzua berriro zabaltzeko asmoaz, baina luze doa eta udal zerbitzu asko
ateak itxita topatzen dituzte herritar ugarik eta zailtasun asko harremanetarako eta zerbitzuak jasotzeko. Beraz, ados, laguntzea bazen kazetagunean, baina baita ere aurrez aurrekoak diren beste departamentu guztietan ere erraztea nolabait herritarrek administrazioarekin izan behar duten komunikazio hori. Mila esker. Eskerrik asko zuri eta EH Bildu den aldetik. Alde. Eskerrik asko. Orduan, gai honetan ere, aurrekoetan bezala, hau batez, onartuko dugu, bozkatuta. Nota hartua. Eskerrik asko, Marisa. Orduan, hurrengoa hartuko dugu. Eta kasu honetan da, EH Bildu taldeak aurkezturiko mozioa energia iraunkortasun legea betetzeko udalek behar duten finantziazioari buruzkoa. Beraz, EH Bilduri dagokio aurkezpena egitea. Bai, irakurriko dizuet mozioan bertan jarritako testua eta gero puntu nagusiak. 2021 martxoaren batean prentsan iragarri zenez, Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak gauzatu energia programa martxan jarri zuen. Besteak beste, udalek Euskadiko energia iraunkortasunari buruzko 1/2015 legeak ezarritako energia plan inguruko betebeharretan diruz laguntzeko. Gero programa honen bitartez, Jaurlaritzak 100 milioi euro jarriko dituela udalen eskuera bi formulaen bitartez. Bata energiaren euskal erakundeak udaberri honetan jaulkiko duen programa bat, 10 milioi euroko diru laguntzekin, udalek eta tokiko erakundeek udalerri bakoitzeko osasun energetikoaren egoerari buruzko auditoriak egin ditzaten. Eta bigarrena, zero intereseko finantzak eta lerroa. Hor laburbilduak eta proposamena horren aritara laburbiltzearren, esan nahi dut, planteatzen dugu 3 puntu. Bat, Jaurlaritzako ekonomia garapen eta jasangarritasun eta ingurumen sailari eskatzen diogu gauzatu programaren baitan jasotzen den diru laguntzen kopurua handitu dezala 2021 ekitaldirako gutxienez 75 milioietara. Udalek Euskadiko energia iraunkortasunari buruzko 4/2015 legeak ezarritako betebeharra gauzatzen laguntzeko. 2. Datozen ekitaldietan ere Euskadiko energia iraunkortasunari buruzko 4/2015 legeak udalei ezarritako betebeharra betetzeko nahikoa finantziazio bermatzen duten programa zein lan lerroak bermatu ditzala. Eta azkenik, erabaki hau Jaurlaritzako ekonomia garapen jasangarritasun eta ingurumen sailari jakinaraziko zaio. Hori da EH Bilduko udal taldeak aurkezten duen mozioa. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Xabier. Orduan beste taldeek interbentzio egiteko, azalpena egin eta bere botoren zentzua adierazteko, EAJ-tik hasiko gara eta orduan Kalixari eskatuko diot azalpena egitea. Bai, eskerrik asko Txomin. Euskal Herria Bilduk egindako galderei erantzunak emango dizkiet. Lehenengo galderari Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailari eskatzen dioten gauzatu programaren baitan jasotzen den diru laguntzen kopurua handitu dezala 2021 ekitaldirako gutxienez 75 milioietara eurotara, udalek Euskadiko energia iraunkortasunari buruzko 4/2015 legeak ezarritako betebeharrak gauzatzen laguntzeko. Aurkeztutako galdera sakoneko eta formako akatsak ditu. Izan ere, energiaren euskal erakundeak iragarritako diru laguntzen lerroa eta finantzaketa lerroa nahasten ditu. Aurrekontu erabilgarritasuna 75 milioi euroraino handitzea eskatzeak ez du zentzurik. Legeak ezartzen duen lehenengo gauza egoerari buruzko auditorioak eta txostenak egitea denean, eta bigarrenik eskuragarritasuna 100 milioikoa delako.
Gainera, proposamena kontuan hartzen ditu toki erakundeek 4/2019 legearen eskakizunekin bat datozen proiektuak gauzatzeko erabil ditzaketen beste laguntza ildo batzuk. Eta bigarren galderari datozen ekitaldietan ere Euskadiko energia iraunkortasunari buruzko 4/2015 legeak udalei ezarritako betebeharrak betetzeko nahikoa finantzazio bermatzen duten programa zein lan lerroak bermatu ditzala, gogoan dugu toki erakundeek energia kontsumoaren beste errealitate eraginkorrago eta jasangarriago batera igarotzea ekarriko duten inbertsioei aurre egiteko duten gaitasunaren inguruko kezka, eta uste dugu horretarako beste tresna bat dugula eskura, Foru Aldundiko ogasun sailak zorpetze mugak malgutzea. Azkenik, aurrekontu erabilgarritasunarekin batera, uste dugu beharrezkoa dela Eusko Jaurlaritzak toki erakundei laguntzea, herritarren ongizatean eta bizikalitatean eragina duten estrategia globalak gara ditzagun. Laguntza lerroak iraunkortasun irizpideekin eta etorkizunerako ziurtasun ekonomikoekin bat etortzeko beharra ikusten dugu. Euskal Herria Bilduren galderei emandako erantzunen arabera gure botoa kontrakoa izango da. Eskerrik asko, talde sozialistaren zenean. Barkatu Igor. Nazi, naiz gainera... Lasai, botatzea Josu. Barkatu, abotsanitz. Bai, Igor. Lasai, itzegin. Bai, abotsanitzen ikuspegitik, energia iraunkortasunaren legeaz eta jarduteko nahia eta asmoa izango genuke, eta ekinbideak herri mailara begirakoak proposatuko genituzke. Balioan jarri nahi dugu aldiz, gure agendan gai hau sartzea. Askotan, irudipena daukagu, nolabait energia iraunkortasunaren inguruko debateak beste leku batzuetan entzuten ditugula, eta ez diogula nola baduen edo behar duen indarra edo garrantzia ematen, eta eskertzen dugu hemen agendan, gure agendan jartzeko aukera hau. Eta Jaurlaritzari dudarik ez finantzazio eskatzea udalerriak laguntzeko ados gaude. Ezin dut esan legeak esartzen ditu 100 milioi edo 75 milioi edo igual zait. Filosofia da partekatzen dudana. Eta filosofia horri jarraituz, bai, gure bozka aldeko izango da Eusko Jaurlaritzari finantzazioa eta laguntza eskatzeko iturri ekonomikoi dagokienean, baina baiezkori bereziki herri mailako dinamikak egitera bideratuak izan daitezen eskertuko genuke, eta herri mailako agendan sartzea balioan jartzen dugu. Mila esker. Mila esker, orain bai, PSE, talde sozialista, barkatu, Josu? Bai, lasai, nik bakoitza beriari, A ber, gura aletikan, egia da, nik usten dut beti esaten denik papel aguanta todo. Hemen idazten dugu, ez baitzidan Xabi Begarriga, baina guk ere askotan kriston literatura sarduta gero, hori gatzen, ezta? Bueno, nuestro planteamiento, a ver, yo creo que nosotros no vamos a votar en contra, pero tampoco vamos a votar a favor, no vamos a abstener. Es verdad que el planteamiento que lo hace, que Xavier plantea, pues es un planteamiento serio en el sentido de establecer pautas, criterios e introducir elementos que están encima de la mesa. Yo creo que están en los planteamientos que el gobierno español ya está defendiendo con Europa, está con los planteamientos que de alguna forma el gobierno vasco está planteando con las ideas europeas, es decir, que aquí viene una revolución sobre el tema energético, el tema de la sostenibilidad, todos estamos de acuerdo. Entonces, en esa misma línea, pues bueno, es decir, a veces por cuestiones de columnas, de comas y tal, pues bueno, nosotros aquí no vamos a votar en contra. En cualquier caso, vamos a abstenernos por lo siguiente, porque entendemos una cosa. Nuestro planteamiento es que el gobierno vasco
garantice durante todo el ejercicio de que haya financiación suficiente para los cumplimientos de las obligaciones, es decir, y con los municipios, es decir, que no haya un tope. Que con las propuestas que de alguna forma y las propuestas que los municipios planteen, pues no tengamos un tope en ese sentido, sino que, bueno, dicen 75 millones, ¿y por qué no 200? No vamos a poner nosotros los topes. Entonces, yo creo que en ese sentido, por ahí va. Simplemente agradecerle a Xavier pues, la colaboración y el planteamiento sobre este tema, me parece muy positivo, pero bueno, nuestro voto va a ser la abstención, simplemente. Bai, eskerrik asko, orduan ja denek parte hartu dugu, eta gure ikuspuntuak eta posizioak ere eman ditugu. Beraz, proposamenaren aldeko botoak izan dira EH Bilduren 2 zinegotziak eta Botxanitzen 4 zinegotziak. Proposamenaren kontra EAJaren 9 zinegotziak. Eta abstentzioa Partido Sozialistaren, PSeren 2 zinegotziak. Hartu dut oharra. Eskerrik asko, eta orain beste 2 mozio ditugu, etxebizitza eskubidea Botxanitz taldeak aurkeztutakoa, beraz, zuena da hitza. Bai, eskerrik asko Txomin. Bueno, mozio hau ekarri dugu gaur Hondarribian bizi nahi dugulako. Sinistuta gaude, zuek guztiok ere, Hondarribiarrok bertan etxebizitza bat eskuratu ahal izatearen helburuarekin bat egiten duzuela, eta beraz, bide horren oinarriak sartzeko eguna da gaur. Jakin badakigu, legeek etxebizitza duina edukitzeko oinarrizko eskubidetzat jotzen dutela, eta botere publikoen ardura dela eskubide hau bermatzea. Batzuk aipatzearren, Espainiako Konstituzioaren 47. artikuluak honela esaten du hitzez hitz, espainol guztiek bizitza duin eta egokizko bat izateko eskubidea dute. Botere publikoek behar diren baldintzak bultzatuko dituzte eta arau erakoak ezarriko eskubide hau egiaztatzeko. Lurraren erabilpena arautuz, interes orokorraren arabera espekulazioa baztertzeko. Erkidegoak erakunde publikoetako hiri ekintzek dakartzaten plusbalietan parte hartuko du. Gurean, Euskal Autonomia Erkidegoan, etxebizitza legeak dio. Etxebizitza eskubidea duen subjektua lurraldean erroldatuta dagoena da. Gurean ere, baina lurzoruaren legeak, baieztapen edo aitorpen hau egiten du. Etxebizitzak gero eta garestiago daude, eta herri honetan lur eskazia dago betidanik. Etxebizitza babestuek kopuru handiak egin daitezen sustatzea ez dago beste biderik. Beraz, indarrean dugun legediaren arabera, Hondarribian jaio eta bizi garenok oinarrizko eskubidea dugu etxebizitzarena. Baina etxebizitza eskubidea bada, zergatik onartzen da negozioa egitea alokairuekin eta salerosketekin aberasteko. Baina etxebizitza eskubidea bada, zergatik batzuek bizitza osoan ordaintzen egon behar dute eta beste batzuek jaio diren familian jaio direlako aukera dute etxe bat doainik edo oso gutxi ordainduta erabiltzeko. Baina eta batez ere, etxebizitza eskubidea bada, zergatik daude etxerik gabeko pertsonak eta zergatik pertsonarik gabeko etxeak. Arazo edo galdera hauei erantzuna ematea ez da egun batetik bestera egin daitekeen lan bat jabetuta gaude, baina onartu behar dugu aspalditik abisatuta geundela. 1996ko urteko arau subsidiarioen zein 2017ko apoaren aurretiazko azterketek ohartarazten zuten egoera hau gerta zitekeela. 1996an txostenek esaten zuten babes publikoko etxeak lehenetsi behar zirela, pribatuen aldean. Udalaren etxebizitza politikak aldiz, etxebizitza merkantzia bezala erabiltzen duten sektore pribatuaren aldeko ekinbidea jorratu du. Hori horrela, jabetza pribatuko etxebizitza portzentaia asko handiagoa gauzatu da etxebizitza publikoarekin alderatuta. 1996tik 2020 tartean, etxebizitza pribatuak 2135 izan dira, eta publikoak aldiz 527. Hau da, etxebizitza publiko bakoitzetik 4 pribatu. Honek guztiak ondoriak izan ditu.
Hondarribiarron belaunaldi bati bete-betean harrapatu gaitu. Generazio oso batek ikusi dugu gure burua behartuta edo inguruko herrietara migratzera, edo bertan geratu ezkero bizitza osoko hipoteka bat sinatzera, inkluso familiak ere hipotekatu ditugu, eta edo alokairua ordain gaitzak ziren prezioetan. Alokairuzko etxe bat topatzea lortzen bazenuen. Generazio bat, belaunaldi bat hitz egiten dugu, zer da belaunaldi bat? 20-30 urteko tartean bizi izan diren pertsona guztiek osatzen dute belaunaldi bat. Edo beste modu batera esan da, urte tarte horietan jaio, hasi eta seme-alabak izan dituzten pertsona guztiak. Artelatzak, edo agian alkornoke bezala ezagutzen dituzue, lehenengo kortxo bilketa 30-50 urtetara egiten da. Beraz, zuhaitz hauek landatzen dituenak maitasunezko ekintza bat egiten du. Bai, jakin badaki ez duela berak bilduko. Basik eta atzetik datorkion belaunaldiak jasoko duela. Beraz, ondare bat uzten die. Hondarribiko etxe bizitza politikan gauza bera egin behar dugu. Udalean gaiari modu integralean erantzun behar diogu gaurtik hasita. Fruituak epe ertain luzera jasotzeko. Egoera irauli behar da. Etxe bizitza politika beste modu batean egin daitekeela, uste dugu sinistuta gaude. Herritarren gehiengoaren mesedetan bideratutako etxe bizitza politika egin behar da. Horretarako bi gai hartu behar dira kontutan edo bi gain azpimarratzen ditugu guk. Lehenengoa, lurzorua, erosi egin behar dugu. Agortzen ari da eta gabe geldituko gara. Eta hori da etxe bizitza publikoa egiteko berme nagusia. Eta bigarrena, kontutan hartu behar duguna, pertsonak bizitzan aurrera egiten dugunean behar berriak sortzen zaizkigula. Hau da, bizitzaren garaibakotzean berari askoak diren beharrak ditugu. Honela, gazteak garenean, etxe bizitza bati eskatzen diogu, askatasuna ematea, intimidadea ematea, baina azpiegitura gutxirekin moldatzen gara. Bizitzan aurrera egiten dugunean, ohikoena izaten da familia bat sortzea. Beraz, askatasuna eta bigarren plano batera pasatzen dira, baina espazioa behar dugu, erosotasuna behar dugu eta babesa lehenesten dugu. Aurrera bizitzangoa zela, familiak betetzen zuen espazio hori dena soberan daukagu, baina aldiz mugikortasunarekin behar berriak sortzen zaizkigu. Gainera, kontutan eduki behar dugu ere, familia eredu berriak sortu direla. Geroz eta ohikoagoa da, familia monoparentalak, geroz eta ohikoagoak dira bakarrik bizi diran helduak, geroz eta edo gainetsi dugu familia nuklearretan bizitzea, hau da, ja ez gara 3 generazio bizi etxe bizitza berdinean, honek zekarri du, 3. adineko jende asko bakarrik bizi da. Horretaz aparte ere, kontzientzia aldaketa bat egin dugu ingurugiroaren harira. Geroz eta kezkatuago gaude gure ingurua zaintzearekin, baina eta kezkatuta gaude ere gu bizi garen inguru horrek guri nola eragingo digun, gure osasunan nola eragingo duen. Eta azkenik kontutan hartu behar dira ere bai, hirigintza korronte berriek esaten digutena. Eta esaten digute, baliabideak ez dirala infinituak, finituak direla. Eta beraz, dana berria egin beharrean, dagoena zaindu eta konpondu egin behar dela. Hondarribiko etxe bizitza politikak ikuspegi zabal bat eduki behar du. Malgua izan behar da. Alde batetik, herritarren beharrak kontutan hartzen dituena eta bestetik baliabideak optimizatzen dituena. Honela bermatuko dugu gure eskubidea. Beraz, sarrera hau egin eta gero eta filosofia hau defendatuta gero, irakurriko ditut udalbatza honetara onartzera edo dakarskigun proposamenak. 7 dira guztira, lehenengoa, Hondarribiko udalak etxe bizitza publikoa izango du lehentasun, etxe bizitza pribatuaren aldean. Hasteko arau subsidiarioetan jasotzen diren eta orain arte garatu ez diren enpresa eta damarriko promozioak aurrera eramanez. Halaber, zonalde horretan lur azpiko aparkaleku disuasoria sortzeko baliatuko du aukera. Bigarrena, Hondarribiko udalak etxe bizitza publikora bideratuko du etxe bizitza pribatuen VPO kanona, bai etxe bizitza publikoak eraikiz, bai helburu horrekin lurzorua erosiz. 3.
Hondarribiko udalak 35 urte arteko gazteentzako alokairu sozialeko udal apartamentuak eraikiko ditu, emantzipazioa ahalbidetuko dutenak. 4. Hondarribiko udalak pertsona nagusien, 75 urtetik gorakoen, beharretara egokitutako apartamentuak eraikitzeko bidea hasiko du. Horretarako muliaten duen jabetza publikoko partzela baliatuz. 5. Hondarribiko udalak alokairuentzako laguntza lerro propioa sortzea aztertuko du. Hiriko prezioak aintzat hartzen ez dituzten eta hori horrela eraginkorrak ez diren egungo diru laguntzak, adibidez alokabide edo gaztelagun, hauek osatu asmoz. Egungo laguntzak 650 euro arteko alokairuentzat dira. 950 euro artekoi zabaltzea proposatzen diegu. Hori da Hondarribiko errealitatea. 6. Hondarribiko udalak etxebizitza turistikoen ordenantza landuko du, jarduera ekonomiko honen araudia garatzeko, etxebizitzaren helburu soziala lehenetsiz. Eta azkena, 7. Hondarribiko udalak diru laguntza lerroa sortuko du, etxebizitzetan irisgarritasun eta zahar berritze lanak egiteko. Zaurgarritasun egoeran dauden auzoetan indar berezia jarriz. Mila esker. Mila esker zuri, Astitxu. Bueno, EAJaren izenean nik hartuko dut hitza, eta esan behar dudan lehenengo gauza da, eskertu egiten dugula, egindako ekarpena eta egiten den gogoeta eta udalbatzari hori eskaintzea, ez? Hala ere, ikusten dugu eta garbi duritzen zaigu mozio baten bidezko eztabaidan minon sakonago aritzeko moduko gaia dela eta guk laburrantzian ere landuko dugu orain, minon badakigu ez dela gaia ez gaur agortuko eta bilera gehiagotan eta lehen aipatu den plan orokorraren izapidetze berrian ere behin eta berriz landuko dugun gaia dela. Orduan, gure gaurko ezezko bozka ez da gaia lantzeari, baizik eta prozedura aldetik iduritzen zaigulako oso mamitsua dela mai gainera ekartzen dena. Eta egia esan, egin dire zenbait baieztapenekin, bazgatoz bat. Azalpenaren zehaztasunetan ez naiz hartuko, 2 puntu bakarrik aipatuko ditut, eta horretan gure desadostasuna agertu nahi nuke. Bata da, aipatzen denien udalaren etxebizitza politikak, etxebizitza merkantzia bezala erabiltzen duten sektore pribaturen aldeko ekinbidea jorratu duela. Gehiengoaren aldeko interesen gainetik. Gu ez gatoz bat, baieztapen horrekin. Orain dela 3 aste egin genuen udalbatza. Adierazi genuen, bertan emandako adibidekin, udal gobernuak 2 norabidetan jorratu duela etxebizitzaren gaia. Eta batzen, etxebizitza publikoaren aldeko jarduna. Eta orduan esantakoa irakurriko dut. Ikusteko hori horrela dela, etxebizitza publikoari buruz aurreko planeko planteamendu eta gauzatzea oro har jarraitzea da gure asmo nagusia. Horretarako arau subsidiarioekin bat datozenetik hastea da zentzuzkoena. Alegia, presa bat eta damarritik. Bilek baitaude arauetan jasuak. Hori bai, presari buruz bizesarekin sinatutako hitzarmena balio gabe utzi beharko da, hori da esan genuena, eta hitzarmen berria arauetara egokituta beharko da. Eta ari gara harremanetan, esan behar dut orain, bizesarekin. Eta bigarren, presa bi eta tudelenea izango dira, baina arau subsidiarioen arabera ezin dira egin. Hortaz, plan orokor berriaren arabera egin beharko dire. Bigarren kontu bat, aurreko plan orokorra aipatu da, 2017koa, eta hor, agertzen da etxebizitza programan 1556 etxebizitzetatik sustapen publikokoak 885 direla, alegia ehuneko 58. Gure ustez hori bada etxebizitza publikoaren aldeko konpromisoa. Eta beste alde batetik ikusten duguna da ekimen pribatuaren ikuskatzaile eta baimenen maile izan behar duela udalak. Horretarako dugun legedia errespetatu behar dugulako. Lursailen jabek eta eraikitzaileek legeek baimentzen dizketen eskubideen arabera etxeak eraiki eta saldu dituzte. Jabetza pribatuak gehiago dira eta baliabide gehiago dituzte.
Eta jarduketa horiei administrazioak erantzun egin behar die. Eta egia da gainera, jarduketa horietatik etxe bizitza publikoak egiteko aukera badatorkiola administrazioari. Eta hor, oreka batean bizi behar dugula ikusten dugu. Azalpenean, bigarren baieztapen bat egiten ez duguna, da etxe bizitza politika beste modu batean egin daitekela uste dugu. Bueno, horri zalantzari gabe, bai. Herritarren gehiengoaren mesedetan bideratutako etxe bizitza politika egin ezain zuzen. Zalantzarik ez da, zilegi dela hori pentsatzea, eta beti dago gauzak beste modu batean egiteko aukera. Inon, gure politika ez dago beste batzuetan entzun izan dugun bezala batzuen mesederak. Denen mesederako da. Hori da gure eginkizuna eta gure egitasmoa. Eta guk ezin dugu errealitatea aldatu begiak itxita eta begiak zabalik ditugula, uste dugu eragin behar dugula errealitatea. Eta sustatzaile pribatuak lizentziak eta planak ekartzen baituzte, udalak izapidetu egin behar ditu. Ebazpen proposamenari dagokionez, 7 puntu dire eta denak ez ditut hartuko, inon bai, etxe bizitza publikorako lehentasunak aipatu berri ditugunez, ez dut berriz esango. 35 urte arteko gaztentzako alokairu sozialeko udal apartamentuak eraikitzeari dagokionez berriz, horixe esango dut. Hostaldi onduan presa biko promozioaren ezaugarri nagusia, etxe bizitza sozialak eta etxe bizitza gehienak gaztentzako izatea zen. Baliogabetzeak, plana baliogabetzeak, ekarri digun ondorio larrienetako bat dela, uste dugu denen, nik uste dut. Eta zertan ari gera? Lehen ez dut aipatu, begiratzen ari gera, aztertzen ari gera, ia zuzkidura edo dotazio etxe bizitza modura, eraiki daiteken hor, eta erantzuna ezezkoa bada, beste aukera batzuk ere aztertu nahi ditugu. Eta kasu horretan, esaten dugu, beti ere gazteen txako etxe bizitzak bilatu nahian. Jabetuta gaudelako emantzipazio prozesuan zeinen garrantzitsua den eta bereziki zen momentutan gauden, gizarte modura. Bat gatoz, lurzoruaren udal ondarera bideratzearekin etxe bizitza pribatuen kanona. Hori horrela da eta hala izan behar du. Eta pertsona nagusien beharretara egokitutako apartamentuak eraikitzearena interesgarritzat jotzen dugu. Hain zuzen, gizartearen joera halako xea delako, baina ez dugu oso ondo ulertu muliateko lursail zehatz horretan egiteko proposamen hori. Alokairurako diru laguntzen udalerroa osatzea proposatzen da eta iruditzen zaigu bai aztertzeko modukoa dela eta gainera kreditu aldaketan ere onartu da partida bat eta bai esan behar dizuet gainera zentzu horretan gure ari garela gaztei zuzendutako, espreski gaztei zuzendutako diru laguntza lerro bat, beste hainbat herritan egiten den bezala, aztertzen. Eta aztertzen esaten dudanean, laizter oinarri modura aurkezteko moduan. Etxe bizitza turistikoaren inguruan, eta araudiaz, esana dugu behin mino gehiagotan. Araudi baten zirriborroa prestatu zen bere garaian. Donostiako udalari gertatutakoa kontuan hartuta, plan orokor berriaren izapidatzean integratuko dugu, eta hori da gure proposamena. Benetan, gaia mamitsua dela, mozio bat, 2 eta 4 gaia dela, lanketarako dela, plan orokorraren barrenen denok dakigu, atal garrantzitsua dela eta hori formulatu beharko dugula, lehen formulatu izan den bezala plan orokorrean berriaren tramitazioan formulatu egin beharko dugu eta hor landuko dugu. Horregatik esaten dugu gaurkoan ezezkoa, minonez ezezkoa hau ez da
desadostasun batzuk badaude, beste batzutan bat gatoz, eta ikusten dugu izango ditugula aukerak gaia lantzeko. Beste taldeen aldetik, PSE. Sí, nosotros queremos intervenir para comentar que en principio estaríamos de acuerdo con parte del contenido de esta moción en lo que contempla la necesidad de compra de suelo por parte de la administración pública, en este caso del ayuntamiento, para construir vivienda pública, el hecho de que el acceso a la vivienda pues sea un derecho y también que desde la administración pública hay que poner en marcha políticas para intentar paliar el problema de la vivienda. De hecho, nosotros estamos en parte satisfechos en este pleno porque en la modificación de créditos hemos conseguido una partida de 50.000 euros para ayudas al alquiler. Sin embargo, vamos a abstenernos en la votación porque hay algunas cosas del texto con las que no estamos del todo de acuerdo. Por ejemplo, cuando dice que si la vivienda es un derecho, ¿por qué se acepta el hacer negocio para enriquecerse con alquileres y transacciones? Muchas de las personas que alquilan una segunda vivienda la alquilan para completar o una pensión o para completar unos ingresos vitales. No todo el mundo se enriquece y pensamos que no hay que poner los límites por arriba, sino que los límites hay que ponerlos por abajo, ¿no? De hecho, por arriba ya se graban aquellas viviendas que están vacías y sí que hay que poner los límites por abajo con más políticas para ayudar al acceso a la vivienda y a la vivienda digna. Eskerrik asko, Noemi. Bai, EH Bildu, den aldetik. Alde bozkatuko du. Oso ondo. Orduan, proposamenaren alde, ahotsa anitzeko 4 zinegotziak eta EH Bilduko 2 zinegotziak. Kontra, EAJko 9 zinegotziak eta abstentzioa PSeko 2 zinegotziak. Hartuta. Eskerrik asko. Eta azkeneko mozioa, TAO zerbitzuari buruz PSE udaltaldeak aurkeztutakoa. Bai, la moción presentada por el Partido Socialista sobre los servicios de OTA. Sí, se trata de una moción conjunta según la cual se deben descubrir los puestos de la OTA con la correspondiente licitación y en un breve periodo de tiempo. Nuestro municipio lleva tiempo sin sacar una convocatoria para cubrir los puestos de trabajo de operarios de la OTA y por lo tanto incumple el principio que rige la necesidad de cubrir los puestos con convocatorias abiertas. Y se lleva tiempo recurriendo también a bolsas de empleo que ya están caducadas. En febrero de 2019 se presentó una oferta genérica en Lanbide para la preselección de vigilantes de aparcamiento y OTA, realizando las correspondientes pruebas de selección. La contratación de dicho personal era para un periodo de 1 año. El anterior proceso de selección se remonta a 2015 para un periodo de 2 años. Por todo ello, presentamos la siguiente moción para su debate y aprobación en este pleno, que dice lo siguiente. El Pleno del Ayuntamiento acuerda la puesta en marcha en un breve periodo de tiempo del proceso para cubrir las plazas de agentes de la OTA para los próximos años. Bai, beste udaltaldeen aldetik, bai, Igor. Bai, eskerrik asko. Perdona, Noemí, ¿me puedes decir, has dicho que es compartida la moción? ¿Junto con sí, quién? es compartida. Sí. ¿Junto con quién, Barkatu? Con el PNV. Vale, eskerrik asko. Bai, guk aurkeztutako SOEk dokumentazioen aurkeztutako testua landu dugu eta orduan Noemik aipatu duen bezala guk aurkeztutakoekin ados gaude. Bai. Abotsanitz. Barkatu. Bai. Harritu zaiz, aurrez ez genukan informazio hori adostutakoa zen mozio bat zenik, ez dakit, eramainan eta etzen
aipatu honen inguruan harritzen zait, dena den. Harritzen zait izan ere urtero hitz egiten dugu gai honen inguruan. Otazainen lan-poltsak iragongita daudela, esango nuke gehiago. Otazainen lan-poltsako langileak beste funtzio batzutan lanean daudela esango nuke, gaur egun, oraindik, eta deialdia egitea begi honez ikusten dugu. Baina hau dator, udalbatza honetan lanpostuen zerrenda jorratu dugun gaiarekin guztiz lotuta dago, hor egin dugunean irakurketa kritikoa, esan dugu inflexio puntua, ez gerela inflexio puntu batetara iritsi, eta hau adibide nabarmena da. Otazainen lan-poltsak beti izan dute funtzio sozial bat. Otazain direnetik bakarrik ez. Ni ikaslean nintzen garaitik ere, eta aurreragotik ere, udaldirako, udaltzaingoan errefortzurako, zerbitzurako kontratatzen zen langilegoa. Gaiatan, normalean, gazteak izan ginen, urtero, azterketa bat egin, eta merituen arabera, udaltzaingoan lan egiten genuenak. Ez banago oker, hemen gauden beste zinegotzi batzuk ere, horrela hasi ziren udaletxeko lanketaren dinamikan. Eta funtzio sozial bat betetzen zuen. Aurrerago ere, krisi garaian, esango nuke, 2008-2011 urte horietan edo, aipatu beharra dago ere, deialdiak egiten zirela, zaurgarritasun egoeran zeuden pertsonak ere kontratatzeko, erabili izan dire kontratazio hauek ere emakumeen lan bideratzea sustatzeko eta emakumeentzako ere portzentai altuago batzuk gordeaz. Eta 2015-16 urteaz geroztik etenaldia egondu da. Eta kontratazio prozesu haietatik eskeroztik ez dira gauzatu, ez dira berritu, eta urtez urte aldi baterakotasunean eta behin eta berriro kontratua eginez, ditugu hainbat eta hainbat langile udaletxe honetan beraien funtzioaz gainik goragoko jardunak burutzen. Kontratazio bat egiten denean, funtzio bat betetzeko egiten da, eta helburu bat betetzeko. Eta aipatu beharra daukagu, hemen ditugu langileak abusuz kontratatuta egoteaz aparte, beraiek azterketa bidez egin zutena, baino maila altuagoko kategoriaetan dabiltzala lanean. Azkenik, eta baita ere azken urte hauetako joera ikusirik, kezkatuta gaude, lanpostu hauek betetzen dituzten pertsonak, jende aurrean, herritarrekin harreman zuzenean, lanean ibiltzen direla kontutan hartuz, askotan euskara mailari ez zaiola garrantzirik eman. Eta udaletxe honen euskararen ordenantza bat badaukagu, uste dut guztiok partekatzen dugun politika badaukagu hizkuntza ereduaren inguruan, eta bermatu beharra dago administrazio publikoan, eta bereziki herritarrekin harremana duten langileen artean, euskararen gaitasuna egoki bat izatea, oinarrizko eskubideak bestela urratuak izaten baitira. Hori ere kontutan hartzea eskatuko genuke, eta bukatzeko esan, guztiak tan jasota, guk deialdi berria urterokoa egitearen aldeko garela, eta beraz alde bozkatuko dugula. Mila esker. Mila esker zuri.
EH Bilduren aldetik? Alde. Bai. Bueno, orduan esandakoaren arabera, hau batez, onartuko dugu egindako mozio proposamena. Ados, Marisa? Bai. Eskerrik asko. Orduan orain, gobernu organoen kontrola izeneko atalera pasako gara, eta hor atalak bi puntu ditu. Bata da, alkate dekretuen berri ematea, eta kasu honetan da 413-etik 1278 zenbakira bitartekoak, ez dakit hor galderarik ote dagoen, gogorarazi nahi dut aurrekoan aipatu genuen bezala gure ustez saiatu beharko genukela, eta nik uste dut hori gauzatzen hasi garela, eta bide horretan, hau da, bai udalbatzan, baita bai bozeramale batzordean, baita beste batzordetan ere, ekoizpen handitu egin delako, naiz eta askotan begiratu bat ematen baldin bazaio tipologiari, ikusten dugun askotan argibide gehiegirik beharko ez luketen dekretuak direla, baina horretan, bide horretan baditu aukerak eta erabilditzagun orain badugu aukera hori, eta uste dut Igorrek bai galdetu nahi duela, ez? Bai, ez neukan intentziorik, baina gaurko eztabaida honen arietako bat agintaldi planarena izan denez, eta 800 eta piko dekretu hauen artean, hemen gordetzen ditudanez batzuk, eta buruan neukanez, ez dakit laguntza izea EH Bilduri doakion, edo alkateari eta udal gobernu taldeari doakion, edo behintzat argipenerako uste dugu garrantzizkoa litzakela, 1107 dekretuak aditzera ematen duna hemen azaltzea eta pixka bat nondik norakoak adieraztea. Zer dio 1107 dekretuak? Alkate jaunak kasu honetan, PKFAT enpresari esleitzea legegintzaldi plana COVID-19ak eragindako osasun krisiaren ondoriozko realitate sozioekonomikora egokitzeko zerbitzua. Ulertzen dut honekin, 2019an egin zen kontratu antzeko bat, haren fruituak ez genituen ezagutu, pentsatze dut egongo direla, baina ez genituen ezagutu, baina orain berriro kontratetzen da, egoeraren arabera egokitzeko, eta pentsatzen dut, pixkat informazio trukaketa hau maigaineratzea interesgarria zela, eta azalpenik ematerik baldin badago, eskertuko nuke, fruituak oraingoan noiz jasoko ditugun jakin asmoz. Nik bai Igor zuri eta bai Xabierri eta erantzuteko kontratazio hori egin dugu, zuzen ere aipatu genulako aurrek urtean, justu pandemia hasi zenerako genula guk lanketa hori egina, eta pandemiarekin behin baino gehiagotan aipatu dugun bezala, lehentasunetan azterketa egin behar izan genunez, eta gure azterketa horretaz gain iruditu zitzaigulako aholkulari batzuek eta laguntza hori behar genula, kontratazio hori eginda. Esan dizazuket, bigarren zirriborroan ari garela, eta ez dut lepua jokatuko, gero bestela arrazoiarekin moztuko didazuelako, baina nik nahi nuke maiatz honen bukaerarako bai aurkeztu egin dugun agintaldi planaren lanketa hori, eta agintaldi plan horren lanketan, esango dizuet, oraingo kontratazio honetan bigarren zirriborroan ari garela. Zirriborroan ari garenez, zentzu horretan hori esan dizazuket, minon zalantzarik ez izan, hori guk bukatzen dugun bezain pronto adieraziko dugula. Jarri dut maiatz bukaera, nik nahi nuen udal batzau. Binon, oraindik ez dugu.
eta kontratazioa horretarako egin da. Badago beste dekreturen bati buruzko galderarik? Ez? Eta erregueta galderarik? Bai, Xabier Isasi, Aitzol, ez dakit beste norbait? Igor ere bai? Orduan, nik ikusitakoak Xabier Isasi, Aitzol Arroyo, Igorren Paran. Ados? Xabier Bengoetxea ere bai, barkatu, Ez naiz gai denak batera ikusteko. Orduan, ez dizuet esango nahi duzuen doinuan eta bertsoa, eta neurrian, nahi balin bauzue Aitzol, alfabetikoki, ondo irutzen balin bazaizu? Arazorik gabe, zentorretan. Arratsaldean edo gabon ja denoi. Nik pare bat kuestio. Batetik, joan den martxoan sartu genuen sarrera idatzi bat Arma plazako bulegoan datafono bat jartzeko. Azken fina hori ez, kultur ekitalditako sarrerak erosi nahi ditunak edo txartelakin ordaintzeko aukerarik edo bakarrik dirutan dauka. Badakigu turismo bulegoan adibidez, bertako produktuak eta bar txartelakin ordaindu daitezkela, baina ez kasu honetan kultura departamentuzkoak. Eta gure ustez bai uste dugu atzerapen handia dela, are gehiago gauden egoeretan, pandemia egoeran, eta batez ere azken egunetan jasoitugulako hainbat kexu edo herritarren aldetik nahiko kaos egon omen dela, azkeneko kasu honetan adibidez Izaroren kontzertuko sarrerak eskuratzeko, ez? Bai, ez dakit logistika, edo behintzat jendeak ez zulako espero. Ez dakit horren inguruan zerbait egiteko asmori dagon, edo beste behin sartu ditugun sarrera idatziei ez zaien erantzunik emango. Eta bestalde, emanaldi dagokionez, emanaldi, kontzertu, zinei eta bar. Kontutan hartuta hauetariko asko, interes handiko ekitaldiak direla, sarrerak azkar agortzen direla, eta pase bakarrean, ez dakit, 120 pertsonean gana iristen garela, ez dakit pentsatu den formula, emanaldi bikoitzak edo sesio matinalak egitea. Adibide gisa, aurreko asteburua adibidez, Lehendakariz Muertosek Iruñan doble sesio bat egin zuen, doble pase bat, badakigu ere Gipuzkoako herri askotan musika emanaldi bikoitzak, askotan igande eguerritan saio matinalak egite direla, eta baita zinari dagokionez ere, saio matinal horiek ere, geroz eta ohikoak ari dire bihurtzen, Irungo kasu adibidez. Eta arrakasta handi eduki dutenak. Orduan, ez dakit, ideia bezala behintzat botatzen dut hemen, eta aurrera gira zerbait egiten baldin bada, eskertua, zentzu horretan. Eskerrik asko. Bai, nik egia esan, Kalixari emango diotitza, datafonari buruzko berririk ez dudalako, eta pentsatzen dut programazioari buruzko argibideak berak hobeto eman ditzakela, ez, Kalixa? Bai. Lehenengo datafonaren inguruan, idatzia jaso genuen, kultur teknikariak harremanetan jarri ziren Ogasunarekin, Ogasun departamentuarekin. Gainera, COVID-19 dela eta gomendatzen da txartelakin ordaintzea, eta gu orain arte ez gara kapasa izan horretarako. Aspaldiko kontu bat da, eta nik pertsonalki Ogasun sailarekin edo departamentuarekin hitz egingo dut, beharrezkoa ikusten dugulako guk ere, gaur egun txartelakin ordaintzeko aukera eman behar dugula. Edo kasuntan udalak eman behar duela eskubide hori edo aukera hori. Bestetik, datuen arabera, bakarrik, gaur egun itxasetxean, normalian neguan, eguraldi dela eta orain arte, apirila arte, itxasetxean zenbait ekitaldi egiten ditugu, 122 ikusleentzat, helduentzat baldin bada ekitaldia, edo 180 famili zinema edo famili pelikulak edo antzerkiak eta bat. Gutxitan bete dugu, egia da, MUA mikrofestivalaren inguruan, hor bai binon etzen bete, naizta gonbidapenak eskaini, eta batzuk bai konturatu gera, doainik denian batzutan jendeak hartzen duela, eta gero batzuk bai boltatu zutela. Orduan, amuaren ni irutik bisaiotan egon nintzen, eta bat kenduta dokumentala akurafonia edo
hortan betezela, bino bestetan oraindikan sarrera batzu gelditu zirela. Beti usten ditugu 22 lehiatian hartzeko. Egia da, aurreko astelenean salgai jarri genitula Izaro kontzerturako, bino gaur egun Izaro ekartzea Hondarribira, foro horrekin, genekien beteko zela. Lehentasuna eman diegu herritarrei eta horregatik Arma Plazan bakarrik eskuragarri zeuden sarrerak bertakoentzat eta egia da astelen goiz horretan agortu zirela. Oraindik 22 sarrera gelditzen dire lehiatian hartzeko, ekitaldia bino 2 ordu lehenago. Eguerdiko saioak eta arratsaldekoak ere bai egin izan ditugu. Hain zuzen ere, aurreko igandian trapuzarraren emanaldia antzerkia eguardian eta arratsaldean eman genuen. Pelikula direnean errazago da, antzerki bat denean edo kontzertu berezi bat denean zailagoa, baino eskerrik asko ekarpenarengatik kontuan izango dugu. Egia da maiatzatik aurrera, datorren astetik aurrera, edo asteburu honetatik aurrera, kasino sarreko eremuan ere bai ekitaldiak eskainiko ditugula. Hor 300 ikusleentzat aukera izango dugu eta momentu honetan lortzea genitun zenbaki on horiek zaila izango da egoerangatik eta jendea zuhurtzia zoandikan jokatzen duelako. Inomendik aurrera nik uste dut ikusleen kopurua igoko dela eta hortan jarraituko dugu. Nik uste dut erantzun ditudala bi galderei. Eskerrik asko entzun. Bai, ez dakit, kriterio alfabeto erabili dut, gaizki iruditzen ez pasaizu Igor, eta gero Xabier, eta Xabier. Bai, Igor? Bai, nik nahi nuke aipatu, udalbatza honen hasieran ordu batzuk badire hitz egin dugula mozio bat erretiratzeko asmoa bagenuela eta azalpena behartzula uste genuen, baina lotuko dut azalpen hori beste erregu batekin. Eta gaur mozioa erretiratu dugun mozioa aurkeztera behartuak aurkitu ginen, nolabait batzordera proposamen bat eraman eta bozkatzeko aukerarik izan ez genuelako. Eta ikusirik modu bakarra egiten ditugun proposamenak bozkatzera eramateko udalbatzan mozio bitartez zela, mozioa aurkeztu genuen. Erretiratu dugu, ez genuelako ikusten adostasunez onartua izango zenik, nahiz eta borondatea guztion partetik erakutsi den, baino horren atzean prozedurazko gabezi bat edo mahaigaineratu nahi genuke, eta da udal talde ezberdinok, udalkide norbanako bakoitzak proposamenen bat egiteko nahia duenean ahalbidetu dadila batzordeetara gai zerrendan proposamen hori sartu eta bozkatzeko asmoa. Eta uste dugu garrantzizkoa litzatekeela, ondoren ere debate honetako formatua zurrun xamarra delarik eta batzordetakoa malguago izan daitekenez, hasteko gutxiago garelako eta hitz egiteko errestasun gehiago izan ohi dugulako, formaltasun gutxiago dagoelako, gaiak edozein udalkidek edo udaltaldek batzordera proposatu eta bertan bozkatzeko aukera ematea da guk egiten duguen erregua. Bai, eskerrik asko Igor, atzo zeramale bileran gaia aipatu zenun eta esan zenun gaur ekarriko zenula bilera honetara eta nire lehenengo erantzuna izan zen batzorde buruekin eta aipatu duzun neurrian, batzorde buruekin hitz egingo dugula eta zehaztuko dugula nola egin daitezken proposamenak, argi ez baldin badago, argiago jarriko dugu eta proposamenak egiten ditugun neurrian, gero batzordean bozkatzeko aukera bideratzea. Bai. Xabier Bengoetxea? Bueno, zok ikusi, Bai, guk. Lasai. Repe daukagu izena EH Bildun eta Bengoetxea Arriondo egingo dugu lehenengo, zure irizpide jarraituz.
Bueno, nik gauza bat nahiko nuke oroitu lehenengo, maiatzan 20an 57 urte beteko direla Asturiagan bi gazte erail zituztenetik. Eta, bueno, horre bai aipatu familiak Euskal kasuan izandako bizikidetzako eskubidearen aurkako urraketen argazkia herriz herri izena duen supertxosten horretan, bueno, lehenengo bide batean ez zitzaien biktima aitortza eman, bertan jartzen du gehiago aztertu beharreko kasu bezala. Ondoren, familia eta Asturiaga 1974 taldeak txosten aurkeztu genuen datu berriekin eta eskaera egin genuen Eusko Jaurlaritzako lantaldean zera, berriz ere biktima aitortza hori, eta erantzunik ez dute jaso. Udalbatza honetan guk aipatu genuen zera hori, azterketa edo horrekin jarraitzeko erregua edo egiten geniola kasu honetan Eusko Jaurlaritzako bizikidetza sailari, hau batez onartu zen eta gutuna bidaldu zitzaion sailari. Orduan, galdera da hori, ea zera erantzunik jaso den Eusko Jaurlaritzaren bizikidetza sailetik. Barkatu, guk dakigula ez, bestela partekatuko genuen, eta pentsatzen dut erreguare izango dela, nolabait berriro gogoraraztia Jaurlaritzari zentzu horretan zain behar dela. Non eta ezten, ni ez nahi bizikidetza taldean, eta ez dakit hor. Bai, hori, esan behar nuen Txomin Maiderrekin aste honetan hitz egin dut honen inguruan, eta bakeola jarriko da zuzenean Jaurlaritzarekin harremanetan informazio gehiago eskuratzeko, eta hurrengo batzorderako informazio hori eskatu zidaten, eta beraiek pauso hori emateko prest daude. Eskerrik asko, Maria, justo honik ere Maiderekin hitz egin nuen, eta hori, hemen galdetzen nuen. Bai, ezer. Bai, eta Xabier Isasi? Bueno, zein dut azken ordu honetan. Maria, galdera. AEK-ari eman zaio diru laguntza bultza kanpainan zenbat, eta ez bazaio eman erregua izango litzateken, aurten korrika urtea denez, AEK-ari ematea aurreko urteetan ematen zen kilometron kontzeptuetan ematea. Hori da galdera bat, eta gero erantzungo diazu, baina ia botako dute bigarrena da alkate jaunarentzat. Galdera da, ia noiz irekiko den udaletxean, eta planik ote dagoen normalizaziorako. Bi galdera horiek. Luzatu ninteke gehiago, baina ez dut nahi. Eskerrik asko. Erantzun zehatza orduan ere bai, Xabier. 2019 urtean, 726 euro ordaindu zituen udalak kilometro bat erosteagatik, eta aurten AEK-aren eskaera jaso genuen, bultza ekitaldia martxan jartzeko, eta ekitaldi hori burutzeko zuzenean diru laguntza ez genuen eman, baina guk antolatu genituen eta guk kontratatu genituen hainbat zerbitzu ekitaldia aurrera ateratzeko, eta horrek 1.000 eta 1.100 euro izan zuen koste udalarentzat. Beraz, nik uste dut pixka bat gehiago eraman dugula aurten, eta zalantzarik gabe, beste nolabaiteko egoera batean izan da, ekintza gehiago antolatuko genituzke, baina, nik uste dut diru laguntza zuzena ez da eman, baina ekitaldi hori antolatzeko udalak 1.100 euro asumitu ditu koste bezala. Xabier, udala irekitzeari buruz, sinistuko diazue, nik nahi nuela aste honetan horri erantzun, ez aste honetan erantzun, baizik eta udala irekia izango benula erantzun nahi nuen.
teknikariekin, hau da, departamento arduradunekin aritu gara hizketan, eta alde horretatik nolabaiteko gure arteko adostasun bat badago hori egiteko, eta Prebitekekin gelditu zaigu lanketa egiteko, eta nik gaur ez daukat informazio hori, ez dakit Txisunek baute duen, nion behintzat gure ustez berehala egitekotan gaude, eta noski esaten dudana, lehenengo gauza, bai departamento arduradunekin hitz egin da, bigarren langileen ordezkariekin hitz egin da, eta hirugarren hori da osasun batzordean hori finkatuta. Horiek dire guk aurre ikuste ditugun pausak, eta hortxe ari gera. Ez dakit Txisunek minon informazio gehiago daukan, nion hortxe dauka. Txisun? Barkatu bakarrik ari nintzen hizketan. Aurreko astian komitekin aipatu genuen ere bai, eta hor kontingentzi, departamentoko antolatzeko kontingentzi plan hori zenbait bukatzen ari dire, eta orduan ikusi behar da asteburu hontan ere bai alarma egoera hori amaitzen denez itxuraz, ez dut uste horrek aldatuko dituna lan baldintzak, eta hori lehen bailen irekitzeko asmotan gaude. Bila datorren astekotz, gai geren gaizatzea Prebitekekin eta langile batzordeekin. Bueno, ondo iruditzen baldin bazaizue, elkarri gabon pasa esaten hasi behar dugu, oraindik etxeratzea agindua badugu, etxeratzea agindu hori 10 da, eta gu gure gaurko eginkizuna uste dut ondo bete dugula, eskerrik asko izandako parte hartze guztiagatik, berez ohiko hurrengo udal batza ekainaren 24an, justu San Juan egunean, Doneban egunean tokatuko litzaiguke, eta hori da gure asmoa egitea. Eskerrik asko guztiei, eta gabona pasa. Bai, ondo lehin. Aio. Berdin.